hauek 5 emendakin aurkeztu dizkiote. Etxebizitza parke publikoan edota oinarrizko errenta unibertsalean inbertsio gehiago exikitu dizkiote Lakuako gobernuari, eta honekin batera hezkuntza, osasuna eta zaintza indartzeko neurriak orotara 890 milioi eurotako aldaketak. Peperen izenean Laura Garrido izan da ondoren, eta oso zaila izango dela ados jartzea uste du. Tenemos un presupuesto muy alejado de las necesidades reales de la ciudadanía vasca, con problemas claramente identificados en seguridad, en sanidad, en vivienda, y un presupuesto que no favorece a las familias vascas, más bien las perjudica, y que no incentiva nuestro tejido productivo, como es la industria, los autónomos y el emprendimiento. Gogoratu behar da Pradalesek berak parlamentuan esan zuela Partidu Popularraren lau lehentasunak jasota daudela aurrekontu horretan. EH Bilduko aurreko egunetan aurreratutako proposamen bakarra eraman du negoziaketara. 1.000 milioi euroko funtsarekin etxebizitza publikoa sustatzeko inbertsio publiko pribatua. Horretarako Lakuako gobernua 1.000 milioi euro zorpetu beharko litzateke, eta koalizioak uste du horrek beste 2.000 milioi euro erakarriko lituzkela interes sozialeko erakunde pribatuetatik. Astelehen honetan bertan ere EAJak eta PSek ordubete inguruan ireki eta itxi dute etxebizitza, lurzoru eta hirigintzarloko premiazko neurrien lege proposamenari aurkeztutako zuzenketak aztertzeko lantaldearen bilera bakarra. Bertan oposizioaren 160 zuzenketak atzera bota dituzte aipatu taldeek. Lakuako bazkideek 17 autozuzenketa baino ez dituzte onartu EAJak eta PSek aurkeztutako lege proposamenaren artikuluak zuzentzeko. Premiazko neurrien lege proposamena Denis Itxaso Lakuako gobernuko etxebizitza sailburuak iragarri zuen martxoaren 5ean, azterlana gauzatzeko epea 6 hilabetekoa zen. Cuando ese suelo no se moviliza, termina convirtiéndose en 0 viviendas protegidas. Por cierto, también en 0 viviendas libres. La finalidad es que los ayuntamientos cuya situación lo requiera... Oraindik epe hori bete gabe zegoela, EAJak eta PSek ekainean batera erregistratu zuten etxebizitza, lurzoru eta hirigintzarloko premiazko neurriei buruzko lege proposamena Gasteizko legebiltzarrean. Taldeek bultzatzaile gisa abiatutako bideak saihestu egiten du txosten tekniko eta legalik aurkeztu beharra. Bazkideen artean, abiadura handiko trenari eta inmigrazioari buruzko hilabetetako ikasmikanen ondoren, estatuko naiz autonomia erkidegoetako etxebizitza legei dagokienez ere, lege proposamena Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko presidenteak eta Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak aurkeztu zuten keinu gisa. Testuak gaur egun indarrean dauden 6 lege aldatzen ditu, lurzoru gehiago eta modu malgualkoan mobilizatzeko gehiago eta azkarrago eraikitzeko funtsean. Bere 57 zuzenketen aurkezpenaren iragarpenean, EH Bilduk adierazi zuen EAJak eta PSek sustatutako proposamena interes pribatuetan pentsatuz egiten dela, errentagarritasuna handituz eta kezkatuta zeudela Jaurlaritzaren aurrekontua handitzeagatik espekulatzaileen poltsikoetan amaituko zuelako. Aurrez adierazi izan dugun bezala, berretsi nahi dugu lege proposamen honek ez duela helburu etxebizitza parke publikoa nabarmen handitzea, ez du helburu ere sektorean interbentzio publikoa areagotzea. Uste dugu oinarrian EAJak eta PSek interes pribatuetan pentsatuz egin dutela lege proposamen hau, azken finean sustatzaile pribatueri errentagarritasuna are handiagoa izango dela bermatzeko. Joan den ostiralean PSek dagoenako iragarri zion EH Bilduri ez zutela zuzenketarik onartuko. Pentsatzekoa da gauza bera egin zutela gainerako taldeekin. Hori ziurtatu da astelehen honetan, beraz, lantaldearen ordubete eskaseko bileran. Informazioaren aria. Goizeko 7 eta 32 minutu, guazen gaurko gara eta naizen editorialarekin. Eregitze soilak ez du prezioen berakada ekarriko. Ordu bat,
Hori izan zen atzo, EAJak eta PSek behar izan zuten denbora Gasteizko legebiltzarrean etxebizitza legearen gainean oposizioko alderdiak aurkeztutako 160 zuzenketak baztertzeko. Hori egin ahal izateko gehiengo dute noski pentsioak egotzeko legegintzako ekimena edota soldata minimoari uko egin ziotenean bezala. Baina zaila da, elkarrizketara irekia dagoen gobernua dela esatea gehiengoa bere neurriak gainontzeko alderdiak esan behar dutena entzun gabe erabiltzen dutenean. Akaso ez da zegoen proposamen originala hobetu zezakeen neurririk? Kasu honetan, tramitazioak gehigarri bat du. Gobernuaren proiektua izan arren etxebizitza sailak eman zuen horren berri, alderdiek eraman zuten legebiltzarrera eta horrek jaurlaritzari txosten tekniko eta legalen proposamena aurkeztea ekiditen laguntzen dio. Arauari dagokionez nabarmendu behar da, funtsean lehendik dauden arau eta prozedurak malgutzean oinarritzen dela. Beharrezkoa ez den burokrazia arintzea ideia ona da beti, baina prozedurak azkartzeko kontrolak kentzea gauza desberdina da. Izapideak arintzea eragozten duen botila lepo bat dago, egin behar dena ez da betekizunak ezabatzea, baizik eta beharrezko bidartekoak jartzea udalek eta beste erakunde batzuek beren bete beharrak arrazoizko epeetan bete ditzaten. Era berean, malgutzearen etiketaren pean, gaur egun eraikitzaileei eta sustatzaileei eskatzen zaien etxebizitza babestuen ehunekoa murriztuko da. Mesede gutxi etxebizitzaren merkatutik kanporatuak izaten ari direnei, ez eskasiagatik, baizik eta prezioagatik. Hortan datza, proposamenaren jatorrizko bekatuak etxebizitzaren arazoari eraikin berriak eraikitzeko irtenbidea ematen diona eta uke egiten diona eskubide baten kontura prezioak igotzeko ez den merkatu espekulatibo batean esku hartzeari. Eraikitzeko batzuetan beharrezkoa izan daiteke, baina ez da berez metro kuadroaren prezioa jaitsiko. Inoiz ez da eraiki 2008ko krisiaren aurreko urteetan bezain beste, eta prezioak etengabe igo ziren. Merkatuan esku hartzea eta etxebizitza parke publikoa biderkatzea ezinbestekoa da egungo krisi handienetako bati aurre egiteko. Eta bagoaz, gaurko azalak errepasatzera, egunero bezala gara egunkariaren gaurko azala errepasatzen hasiko gara, etxetik. Titularrak hause, EAJak eta PSek arrabola ezarri dutela etxe bizitza legea bultzatzeko. Gobernuko kideek ordu bakar batean atzera bota zituzten etxe bizitzaren, lurzoruaren eta hirigintzaren arloko premiazko neurrien legeari egindako oposizioaren 160 zuzenketak. 17 autozuzenketa baino ez dituzten izapedutu. Eta bestalde Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 25erako indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egunerako mobilizazioak aurkeztu zituzten atzokoan Gasteizen. Zuen hipokresia indarkeria da lelopean kolektibo feministek emakumeen aurkako indarkeria sostengatzen, babesten eta bermatzen duten egiturak sareak eta konplizeak salatuko dituzte. Agerraldiko argazkia da, azalean datorrena. Berriak dio ertzaintzaren jokaera auzitan dagoela foam tiroak gerritik gora eta trabak informazioari. Tolosan zauritu zuten gazteak, Suar Pazosek berak auzitegian deklaratu zuen atzokoan, eta abokatuak berak eskatu du epaiketa egiteko. Eta bestalde poliziaren kontrol batzordeak salatu du ertzaintzak ez diola lagundu Anoetako estadioko oldarraldia argitzen. Argazkian, pertsona talde bat agertzen da epaitegi batean akusatuen aulkietan eserita. Badakigu abortatzera joaten ziren emakumei jazartzea gaitik 21 pertsona hasi direla epaitzen Gasteizen. Seinalatuak sentitu zirela deklaratu dute hainbat Andrek, Askabide klinikaren aurrean egiten zuten protesta pertsona talde honek eta klinikak berak eraman ditu auzitara. Garaipentzat jo du Askabidek antiabortistak epaitzea. Deia egunkarian argazkia da nagusi gaurkoan. Agintaritza foru zerbitzuak 166 adingaberi abusuak sendatzen laguntzen die eta horietako batzuk txakurrekin lagundutako terapiarekin egiten dute. Bizkaiko aldu nagusia Elisabete Etxanobe eta agintaritzako langileak Koko eta Pantxita laguntza txakurretarako birekin agertzen dira argazkian. Eta titularrak dio, Puentek beste isun bat jarri diola Talgori eta postu bat eskatu duela kontseiluan ministroek estatua organo estrategikoaren barruan jarri nahi du.
Gipuzkoaragoaz, Notizias de Gipuzkoan titularra hauxe da. Topoaren pasantea 2026ko bigarren seihilekoan irekiko da. Jon Insausti alkatearen eta Susana Garzia Txueka mugikortasuneko sailburuaren arteko lehen bilera horretan eman dute honen berri. Dagoeneko 16.000 metro karratu libre utzi dituzte orain arte lurperatze lan horiek. Eta egunkari honetan ere, Gasteizen epaitzen ari diren antiabortistak epaitegian agertzen dira argazkian. Diario de Notiziasen titularrak dio sistema aitzindari batek uholdeak baino ordu batzuk lehenago aurrea hartzeko aukera emango duela. Alerta Goiztiarreko Nafarroako sistemak 170 eurri neurgailu eta 80 ur emari estazio ditu ebaietan. Eta argazkian, elurrak kentzeko ibilgailuen gidariek heldu zaigu hotza eta horrekin batera helduko dira elurteak ere 2025-2026 neguko bidezaintza planaren aurkezpena egin zuten atzokoan. Neguko bidezaintza plan honek 220 ibilgailu, 384 pertsona eta gatz tona bat barne bilduko ditu. Eta Diario de Navarraren titularra, ohikoa dagoeneko, ohikoa egin zaigun gaiaren inguruan, Serbi Navarreko belateko abe obrak lizitatu baino hilabete lehenago hitzartu zirela. Alonsok akziona eta osesekin adostu zuen bere partaidetza baldintza egokiekin saltzea. Horrela dio Diario de Navarrak. El Correoren bi edizioak zeharo desberdinak dira aste arte honetan Bizkaikoan hauxe nabarmendu du titularrean. Hezkuntza sailak Plentziako irakaslearen aurkako jazarpena ikertu duela eta gertakarien berri ez zuela adierazi du. Jaurlaritzak esan du institutuek ez ziola inoiz kasua helarazi naiz eta 8 urteko jazarpena izan. Eta argazkian PSOEko Leire Diez agertzen da atzo deklaratu zuen Zerdan auziaren baitan. Arabako edizioak ordea dio epaiketa historiko ari dela gertatzen Gasteizen klinika batean abortatu behar zuten emakumeak jazartzeagaitik 21 pertsona daude akusatuen aulkian eserita. Eta Bozendo taldearekin amaituz El Diario Baskon, elkarrezketa bat da nagusi gaurkoan. Olatz Telleriak abusuak jasan zituen bere aitonaren aldetik txikia zela. Orain bere testigantzaren bitartez jendartea sentsibilizatzeko nahia du. Eta bera da, gaurko egunkariko argazkian agertzen dena. Bestelako kontu bat ere, Gipuzkoak 3.000 gazteri etxe bizitza kontuaren baldintzak arindu dizkiela ikiezinen krisiaren aurrean. Goizeko 7:40 minutu, honaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian. Errikuste zinontan, itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen, gero amargosten, nire zintasun denak, behin da berriz kantatzen, egun sentia, bilau sentitzen.
Goizeko 7 eta 52 minutu jotzear gaur talde mardula izango gara. Pegileku ona Egoibelategi Iraia Kambre eta Iker Gurrutxaga egunon. Egunon. Nabari da gaur gehiago garela, koroa handiagoa izan da. Zer moduz egin duzuelo? Gaizki. Iker, zer gertatu da? Niko songe. Gaizki. Ez dut esan izarratik. Baina orduan... Ez, karo. Sartzen da hor kontu legalak sartzen dira. Okerrago gertzen ari da, Eman marcha atrás. Iker, Marcha atrasik ez da egon. Iker, Basque Guardian zara? Basque Guardian zara eta gauak emate dituzu gaizkien kontra borrokatzen? Nizango nintzen izatekotan Karpante edo, Super López edo. Zerbait gertatu da gaur horion? Zeuna Super López, ez du. Ez gero kontatuko izan. Txorrada da. Egia da kontu legala sartzen direla eta hartzen da, ez duela esango. Hori. Eta gero aparte, ez dakit, karpianoarekin nabilen gora eta bera, eskuek lo hartzen didate. Eta minez esnatu naiz. Horregatik, gaur ez dut ondolo egin, horregatik guztiagatik. Eta amestu dut elurretan ibili naizela. Bueno, laizter helduko da hori ere. Laizter. Oso laizter. Ez gauza da, orain dela, erortzen den egunetik libre duzunera, elurra mantentzen den, hori da kontua. Atzo, hoxe bere esan zian, gantzaren ez, gaurtiko, bihartik aurrera Piriniotan elurrin behar duela, baina iraungo aldu larun batera arte jendeak behar duenean. 1300... Behar duenean. Hori da. Ez, gauza, ni berdin, azteko segundan, gauza, ni libre dukitzea. Baita. 1300 entzegoela atzokota eta nik esan, berago jeitxeko alda, eta uste dut ireiak erantzun ziren, zertarako, ez, zu izan zinen esan zinen. Egia da, elurra egiten duenean denok ilusionatzen garela, baina gero kaka bat. Begira, iraiari ilusioan peiru bat jarri zaio oraintxe bertan. Bai, gero izaten dira errepidetan arazoak eta ezin iritsi leku guztietara. Hori ez da arazo bat. Bueno, bai, segun, lanera iriste igual ez da arazo bat. Akaso ikasi behar dugu, bai, urgentziazko gauzak daudenean, ados. Beste gauzatarako ere gauten dira eta estrepu batek izorratzen du guztia. Bai. Ikasi behar dugu, elurra egiten badu, gozatu dezagun, ez dakit. Alere, baina elurra ere urbanoetan kaka bada, niko batzen dut, bienan bizi nintzanean, eta alako baten, gaineaneko berandoz izan elurra egiten, abendura artetzun bota lehenengo elurtari mardula eta irauten zuna, asean nimara behiatutan nengoen eta bertakoak ikusiko zu, ze ongi elurra. Karo, kontua hor, gaina, hotzan dieten dula. Ozta mantendu egiten da. Mantendu egiten da, bakizu nola ezer gertatzen zaion elurrai aste betez hirigune batean pilatu ostean. Bai, kakaztu egiten dela. Bai, berezu egiten da, gainea dana ja elurra desagertzea eta izotza daukazuna, ibiltzen da. Orduan, egia da, hor, hirigune baten elurrak xarmorik galtzen duela azkar. Hirigune batean baino gehiago horrelako elur toki batean. Bai. Besta dauza, hemen botatzen duena azken elurte egin zuenean, izango zen 19. Bai, gogoan dut. Eta txakurarekin ari izango baratzen txakura. 19 emezortzi izango zen, ez duen etxan, 19, igual bi urte segidan egin zuen. Otza. Egun hori libre hartu alabeharrez, ez zegoelako errapidea etzerik eta... Nik lanera jo nintzen uste urte horretan, baina bizikletaz. Begira. Eta bidea grabatzen jo nintzen, eta gero bideotxo bat egin genuen. Ez zinen erori sikera? Ez. Ni unibertsitatean nengoen orduan, eta ez genuen klaserik izan. Iraia batxin igual. DBH-en. Isilin egoen ba. Bueno, zu. Begira. Ari nintzen pentsatzen, esaten nuen, niri elurra, esan behar nuen, nire dirite batxeko klaseak kantzelatu zizkidaten. Bueno, ondo. Gogoratzen dut gainera, argazki kriston politak atera zirela orduan. Izango ditugu, azken elurtea Euskal Herrian, eta ez mendian bakarrik ondartzak ere edurtuta. Euskal Herrian elurteak egin dituela. Bai. Kostaldean ari ginen edo. Hori da, kostaldean. Kota zerora egindako elurtean. Baina egia dere esan behar da, hemen elurra egiteari utzi dio, ados, baina adibili baita ere Gasteizen edo Iruña baten leheno zenbatetan botatzen zuen, eta orain... Gutxiago. Askoz ere gutxiago. Gutxiago, baina, bueno. Normalan hortako Gasteiz izaten zen termometroa, ez? Lehenengo elurtea Gasteizen botatzen zuen, Iruñera pasatzen zen,
Fondoko eskiak ateratzen ziren jende Gasteizen. Irudi klasiko bat. Bai, guk beti izaten genuen pikea, ze Gasteizen pila batetan uzten zituzten unibertsitateko klaseak bertan bera, eta gu beti aritzen ginen, berriro. Eta baina izan zen gainera sasoi bat, igual, hilabete batean, astean pare bat egunetan uzten zituztela bertan bera klaseak, pasada bat izan zen. Orainez da horrelakorik gertatzen. Ea, aste bukaera nola datorkigun. Dena dela, galdetu dizuet, ea nola egin duzuen iraiak dakarrelako galdera existentzial bat. Ikerketa bat. Bai, ikerrek badaki aurrekoan gauza da, azuta zaude? Ai, ama. Aurrekoan, izan genuen, albiste honaren tartean arratsaletan zebrabidean egiten duguna, gai hau ekarri nuen, eta gero redakzioan zeuden Jon Garate, Aritz, Iker, Malenetani, eta tertulia batera nuen, eta egia esan, deixente egun ginen honi buruz eztabaidan. Gauza da, galdetu niela, ea atea irekita ala itxita egiten zuten lo. Egia. Itxaron. Nik apostak egin dituen. Eta horren erekin behar dituzuen, noski. Iker esanen irekita, eta irekita egiten duzu ez? Segun, esan dizun, segun. Bale. Janderi dagoen edo ez. Begira esango nukela hemen denok irekita? Bai? Ez. Nik irekita? Nik bakarrik banago... Zalba zuri bai pegatzen dizu itxita, baina pegi eta egoiri pegatzen die irekita. Niri berdin dit, egia esan genezin juz horretan... Eta horren zer esan nahi du. Zerrek ere benetan, baina, gaur, ja dola espaldi, elo egiten dut bunker batean bezala. Hori komentatu zen. Nire bikotekideak bai behar du dena itxi, baina haitu ze bere amonaren etxean, Irunen, tarteka bertan egiten dugulo, eta bada ate zarra huetako bat, bakizu, batzu dekutzu dela, lako tartetxo bat edo, kusin bat jarri behar du, ez ikusteko zulotxori. Baina, era bat, Ostras. Bai. Eta horrezen gainea, blau bosmantekin loiten du, udan ere, Eta zuretzako da infernua. Bai, baina literalki, temperaturen gatik, literalki. Alere azpian gordotzen sartzen zara zu ere? Ez, baina junkalek berak bero asko matu. Ez nintzen ari galdetzen horregatik, lau bos manta eta zu azpian sartzen zaren. Edo zuko gainean egiten duzu lon, kasu errotan. Adibidez, udan, berak iten du lo. Udan, hori gorrago izango zen, Udan horrela egiten dugu askotan, berak sartzen da, edredoian azpian eta nordiko ezakizer, eta nik iten dut lo, guztiaren gainean, manta fin batekin. Manten agian Irungo kontua da, ze nire mantazaren nahi, eta bira, kontatuko izuet, atzo izan zen, nire aita etxean izan zen, garbitu zuen tximenea, eta atzo lehenengo aldiz, sua piztu genune etxean, eta nabaritzen zen, Egurra bota eta bota ibilintzen arratsalde guztian, etxe guztia berotzeko. Begira. Eta Salva, zuk zure esan zazua? Nik bakarrik nagoenean itxita beti ematen didalako kriston rollo txarra. Oean nagoela ikustea hor utzune bat, iluntasuna. Ez dakit. Eta beti itxita. Baina bestela norbaitekin banago berdin zait. Izaten dudalako horrelako segurtasun sentsazio bat, edo bintzate, norbaitek akatzen banago ez nahi bakarrik akatuko. Erantzun bere. Baina bintzatezu erantzun beste pertsonak zugatik bizitza emango duela. Ez, kasu honetan nire izelako. Baina hori akaso asko sinistea da, eta gero sorpresa bat ematen zut beste pertsonako zabera petxatzen dako. Nik esan nuen, nire etxean nire gela da azkena. Orduan, norbait sartze bada, lehenengo dauzka nire aizpa eta nire gurasoak. Eta ni gainera nago ate itxita, orduan, lana doblea da. Orduan azkena naiz denean. Baina lehioa bakazu eta lehiotikan sartzen badia, zure lehiotikan sartzen badia. Oia beste gauza bada. Eta gainera lehioa irekita egiten du iraiak. Hori da, bigarren galdera ikerretan hori izan daiteke. Kontraventanak edo persianak? Itxita, vamos. Persianak itxita beti. Ni zabalikan. Persianak itxita. Igual lehioa zabalik segun. Nik esan, nik soinuaren arabera, nik lotarako... Nik lehioa irikitzen dut soinuagatik.
Hanik itxiko nuke soinuagatik. Nik hemen Bilbon soinuagatik izten dut gaina, tranbia pasatzen da etxe justo azpitik eta kriston iskanbila montatzen du. Lekeition ez daukat ez persianarik, ez kontrabentanarik. Ostras. Nik argia fuera eta soinu aldera fuera. Baina hori bakarrik baldin banago etxean, batza zabaltzen dut lasai. Nire bestela ez. Eta orain, oea aldatu nuenetik txakurrak problemak ditu. Ezin daitekelako igo. Ez da iristen. Ai. Eta gauza, behin igo nuen, eta beherakoan radiadorearen kontra sekulako buruko hartu zuen, eta ikasi zuen aurrekotik ez du nahi igo hortik. Hor ba, eske eratxo batzu bezala, buldogentzako eta... Hori da etxean erosi nahi dutena, eta nik esatu utzi da zuen pixka batean bakean. Txakurra burgesatzea da hori. Txakurra logelan sartzea bera nila pixkat ikusten dut. Zuak ez ze berogailu ona den, neguan. Baina txakurra... Eta hoe gainean sekulan. Nahi duzu kontatzen anekdotatxo bat duela astepuru pare batekoa. Pues mendian ibili ginen, familiarekin, txakurra eraman genuen, txakurra ibili zen hor, zikin batzu jaten, bota genion bronka, eta, bueno, ospa-osparte, baina gero junginan zerbait trago bat hartzera, eta trago bat hartzerako momentuan, pertsona bat urbildu zen, eta ze polita, ze txakur majo, no seke, eta, karo, txakurrari ukitzen, txakurra miazka, eta pentsatu genuen, jakin izan bazen, mutur hori zertan egontzen duela 20 minutu. Hori klasiko bada. Txakurra, ez dakit, niretzako berogailu oso ona. Eta negu, eta egia da, eta bakarrik baldin zaude, eta bera egongo bada hor geldik, ondo, problema da, ez zaudenean bakarrik, txakurrak denak zaindu nahi ditu, etxeko denak nahi ditu, hortaz ditu bere maniak eta jutan da baten gana, gero etortzen da, gero beste gana doa, eta gauaren erdian hori ez da oso komenigarria. Guri hori gertatzen zaigu katuarekin, guk ez daukagu, baina izeba eta osabak eta lehengusu txikiak badute katu bat etxean kaltze. Eta larun batean geratu zen nire aita bereien etxean lo egiten Merton Bilbon, eta egin behar zuen sofan lo antza den katuak ez zion lo egiten uzten, atakatu egiten zuen denbora guztian, eta goizeko 3:00 jantzi, kotxe hartu eta lekeitiora joan zen. Bueno, beste aukera zen hartu eta katuak kanpoan ustea. Baina katuak topatuko zuen modua sartzeko eta areta sarreago. Horrez behintasuna, zuk esan duzunik, ikusten bai txakurrek egite utela zaintzeko edo, baina... Ondo erortzen zezkizu zuri ere katuak, ikusten da nabari da. Bueno, nahi animaliak orokorren guztien zezkiz, baina bakoitzai berea eman barzaio eta katuekin ala izaten da, nik katuak ez dela inbeste zuzaintzeko baizik eta zeizania sofan ikusiko zu. Bueno, nire txakurrare hola da, Nire txakurra da sofako erregina, eta hartzen du sofa guztia. Bere ondan esertzen bazara begiratzen dizuen plan, nora zoaz. Hemen ninago. Oso na peli ikusten dela baserri girokoa dela. Ze ari zaretean. Gero sofa hori garbitu, da. Manta bat jartzen du, manta bat hori da. Ez dago sofa... Ni hor pelirekin ados nago, Ez du konbentzituko. Nik oe gainean ez dut usten, Jardinean asko zer ez zoriontxua da. Bai, jardina izan egin, berda? Bai, hori da. Hortaz ez izan txakurrik, ez pelioria ez pentsatzen, ja. Ekarri behar ditu egun batean gure maskotak, lanera, zer iruditzen? Oso gustora ekarriko nuke. Gertatzen da, oso gustora ekarriko nuke. Nik ez zinduz, orduotan nire nahi lanean egoten da. Eta kaso entzuten egon horrean. Eskerrak lanean egoten den eta eskerrak ez duela betzun. Nahi esan dut, eta artek entzuten dut tertulia. Ostras, bi aldiz pentsatu behar izan dut zesaten abitzen. Bueno, hau ere aterako dugu kortea. Bakoitza bere maskota ekarriko balu, hemen bat pozik egongo litzateken zein izango zen. Garate. Bat gehiago izango zen. Bai. Jon Garate. Horri ikusiko genuen Aizventura moduan, den dartean. Bai. Ikusiko genuen. Begira, plano nada, ekarri zure umeak ez, ekarri zure maskota lanera. Ea zer ekarreko luken baten batek. Maskotak dira torkizuneko seme alabak. Bai, ez dakigu hemen. Eta arazoa ere hori da. Iguanari. Baina horiek guztiak, ojo, animaldien lege berriarekin uste ja horietako asketzen diela euki. Horietako asko... Eta ja lehendik baldin baduzu, ez duzu gainetik enduko. Horen kursillo bat eta dena atera behar da. Ondo. Zakazu sentsazio hori baita azken aldian
txori asko egin dutela ies. Bintzat, errenteri inguruan kartel pilo, loroak, perikitoak, Ez zeiz gertatu nire inguruan. Bai, joe, gontzan. Guk etxan Berritxu badugu. Hegaztien irautza. Amaran Guk etxan bazegon baditugu beste eta- bat, ies egin zua, loro batek eta gaina, saria zegoen. Guk harrera etxea gara hortan, eta benetan ez da broma, bi txori hartu genituen bere garaian, harreran, eta batek bestea hil zuela esaten du amak, en fin. Ez. Bai, izan batek daiteke, beste- oso ohikoa da. Ez, hor ere akats gizatiarra egon Mito. zen. Eta sekulako arroskoa daukagu txoria. Zen motako txoria. Diamond Gold, olako kolorin kolorau bat, ez da Australiatik edo, bueno, claro, da trafiko ilegalean etorrita. Diamond Gold, alegia, urrezkarri bitxia. Trafiko ilegalean etorrita Urzo diamante eta batzeko. haziendak edo hartu zuen, eta guk horretik ditu txan. Bueno, kontua da. Ze politxa. Ba, kontua da. Horrekin lotura du zure gaurko anekdotak. Ez. Ea, trafiko de... Ez. Petxua ateratzen du. Berari bere hartu zuen, eta arrosko gertza petxua ateratzen du, eta begiratzen dizu erasokor. Baina, txoriak alako ez zaten askotan, Dauzkan kolorekin petxu ateratzeko. Bai. Hola, ze polita. Bai. Bueno, planteatuko Txori dugu. paiazoa ditu genezake baitere. Planteatuko dugu gure maskotak edo behintzat maskotak duzuenok, egun batean ekartzea erredakziora. Zein eskatu beharko diogu hori? Aitor Garinari. Orduan uste dut ez. Gero galdatuko dugu. Bueno, 2 minutu goizeko 8etarako Iker baduzu tarterik. Bueno, ez duen kanturen gaur irratiko lehengo partidako momento bat ekarri nahi nuen. Begira, eta hemen ikusten ari naiz, gure lankidea Ramon Sola ere hor dagoela. Onda bilba? Hor txeberan ikusten begira, hor armailan. Baina lanean ez hori. Jertxe berdearekin partidaz disfrutatzen. Hori Ramona da. Bai, bera da. Seguro? Bai, ziur nago. Deitu iozu, Eta tantzan. Ez dut ostiarik ikusten, Bai, bueno, hau da klasiko bat, esan beharra dago. Jonek ez... Ez zait iruditzen, bera? Bai, bera da. Bai, noski bera da. Bestea. Fijatu zarete sekuentzian. Bai. Deitu Josue, esaten du Ximelek, eta gu ez da beda segitzen gero bitarte esaten, ez da bai da, Ramon! Bera zen, Bale. Ramon. Non egon zineten Iker kazetarien gune horretan edo? Bai. Bani justu zuen aspian egon nintzen. Da zerratik etzen horren agurtu? Ez egun agurtu? Ba ez nuelako ikusten ebili nintzen, fijatzen. Zu bezala karata bezala, elkarri ikusi ezin da. Bai, eta hori lentia nituela, jarrita baina, ez. Ni naiz eko arpidu dunekin bat ere eserin nintzen gure jendearekin. Ba, ni ere, bai. Bai? Zaloa. Bai. Baina bekaldean edo goikaldean? Goiko aldean. Ba, ez zintuan ikusi. Nik zu bai uste dut, lepoz. Ahora indiko bea, hobetzen ari gara, Hobetzen ari gara. Eta nik nire inguruan besteak beste, badibidez, eneko aspe ikusi nore uste dut, beharpide du nada bera, Mikel Otero, bai, Mertzizpuro. Euskal Herrian. Uste dut berazala, partiagatik etorriko za, horret, ez dago, nik baita pentsatu nune, Los Angelesetik ona, baina berazala uste dut. Entzuten gari bagaitu, mesedez, eneko, esan gehiazu zinean edo ez? Lo egongo da, baldin badago, berriro. Bai. Nik izan nuen Getariako alkatean nire aurrean, eta Josu Urrutiko etxearen, probestu ez gaur izango dugule irratian, anaia atzean, enaiz gogoratzen bere izenarekin. Ondo botata, Zalba, benetan. Jak, eta 8 dira beratzen ben utziko dugu. Aio. Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSek gehiengoa baliatu dute etxe bizitza lurzoru eta hirigintzarloko premiazko neurrien lege proposamenaren 160 zuzenketak bertan bera usteko. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok ordu bete nahikoa izan dute eta IAJ zein PSek aurkezturiko 17 auto zuzenketak onartu dira bakarrik. EH Bilduk adierazi du gobernua osatzen duten taldeen proposamenak interes pribatuetan pentsatu egin dela. Aurrez adierazi izan dugun bezala, berretsi nahi dugu lege proposamen honek ez duela helburu etxe bizitza parke publikoa nabarmen handitzea, ez du helburu ere sektorean interbentzio publikoa areagotzea, uste dugu oinarrian EAJak eta PSek interes pribatuetan pentsatu egin dutela lege proposamen hau.
Lakuako gobernuak aurtengo 2026ko aurrekontuak onartzeko bilera errondasi du parlamentuko gainontzeko ordezkariekin, hori bai, gogorakarri dute, EAJak zein PSek gehiengoa dutela legebiltzarrean. Noel Danju sailburuak berak gogoratu du borondate errealik ez badago amaitutzat emango dutela bilera erronda. Benetako borondatea aurkitzen badegu, elkarrizketetan aurrera jarraituko dugu noski hauetan, baina nolabait borondate hori ez badegu aurkitzen, elkarrizketak amaitutzat emango ditugula. Beti ere honetarako zuzenketak aurkezteko epea izango da nolabait erabakigarria. Eta EH Bildu Sumar eta PPek egindako proposamenen bueltako erantzunen zain daude. Asier Karreraren aza, Etxarri Aranazeko Euskal Preso politikoa baldintzapeko askatasunean gelditu da, espetxe zaintzako epaile zentralaren ebazpenaren bitartez 25 urte zeramatzan preso nafarrak. Konplizitate sareak salatuko ditu Euskal Herriko mugimendu feministak azaroak 25ean, enegarrenez kalera ateratzeko deia zabaldu dute erasotzaileekiko konplizitate ardatz, zuen hipokrisia indarkeria da aldarrikatu dute. Indarkeria matxista ordea, beste 11 formetan ikus dezakegu gure egunerokotasunean. Eta aurtengoan, hoiek sostengatzen dituzten egiturak, konplizitate sareak eta anaidiak salatzera aterako gara kalera. Izan ere, emakume, trans eta boierok jasaten dugun indarkeria ez da ausazkoa. Nabarmendu dutenez, indarkeria ez da ausazkoa, sistema kapitalista, ziseteropatriarkal eta arrazistak hau betikotzeko dituen egitura eta mekanismoen ondorioa. Baitzik, mugimendu feministaren urrats bakoitzaren aurrean, oldarraldi berri bat datorrela deitoratu dute, eskuinetik naiz ezkerreko sektore erreakzionarioen partetik. Bernat Etxepareren lingua baskonun primitia liburuaren alebakarra Baionan delarik, Euskalgintzaren Kontseiluak eta Euskal Konfederazioak Euskararen etorkizuna jokoan dela horeitarazi dute. Bernat Etxepareren aldarriak 400 eta 80 urte bete dituelarik Euskarak Ipar Euskal Herrian duen estatusa ofizialtasunetik urrun ikusten dute. Idurre Eskizebel. Liburua hemen dago baimen bat eman digutelako, 2 hilabetez, tolerantzia ariketa moduko bat ezta, eta uste dugu hori oso parekagarria dela Euskarak Ipar Euskal Herrian duen estatusarekin. Nolabait baimenduak edo bagara, toleratuak bagara, baina oso urruti gaude berdintasun egoera batetik, berdintasun estatus batetik. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan bera utzi du 11 zeladore kontratatzeko Bizkaiko Foru Aldundiaren lan eskaintza publikoa. Oraingoan ere, epailek hizkuntza eskakizunak zalantzan jarri dituzte Komisiones Obrera sindikatuak salaketa jarri ostean. Nazioartean berriz, gerra bukatuta ere, Ukraina arma frantziarrekin hornitzeko akordioa sinatu dute Volodymyr Zelenskik eta Emmanuel Macronek. C'est ce qui est important de comprendre. C'est qu'il n'y aura pas de paix robuste et durable qui puisse être acceptée s'il n'y a pas une armée ukrainienne. Dronekin eta aire defentsa sistemekin batera, Rafale gerra hegazkinen salmenta aurreikusten du lehen aldiz akordioak. Eta Alemaniak Israeli armak saltzeko murrizketak kenduko ditu, estatuak argudiatu denez, suetena egonkortu eginda Israelek akordioa egunero urratu arren. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Bi ibilgailuren arteko istripua izan da gaur goizean N1 errepidean 425. kilometroan Legorretan Irungo norantzan, errei bat ireki dute dagoeneko, baina 4 kilometrotako autopilaketak daude oraindik. Badibili beharko da bertatik igaro berri izanez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Astearte honetan eguraldi hotza baina egonkorragoa izango dugu. Goizean Kantauriar isurialdean eta bereziki mendebaldean hodei dezenta gertuko da eta oraindik bertan euri pixka bat izango da, bereziki Bizkaiko kostaldean, hala ere ez du ezer askorik botako eta orokorra mitzat leku askotan ateri egongo da. Eta gainera lurraldearen ekialdean eta bereziki Nafarroa hego ekialdean bertan ostarte zabalak nagusituko dira. Eta Gipuzko ekialdean, Nafarro iparparten eta iparraldean aldiz, hodeiak eta ostarteak eta giro argia nagusituko da. Arratsaldean antzeko joerarekin jarraituko dugu, beti ere hodei gehiago agertuz lurraldearen mendebaldean, baina giro ateriarekin gauean hodeiak ugarituko dira, baina orokorran ez dute inolako ondoriorik ekarriko. Haizeak ipar ekialdetik joko du, bolada zakar batzuekin, bereziki Nafarro erdi eta hegoan, temperatura minimoek eta maksimoek beheraka jarraituko dute eta giro hotza izango da. Minimoak orokorrean 0 eta 10 gradu bitartean errendituko dira, baina altu xamarro dauden lekuetan eta lurraldearen hego isurialdean izotza ere izango da. Maksimoak aldiz, Kantauriar isurialdean
9 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean aldiz 5 eta 13 gradu bitartean, temperatura hotzenak edo altuetan baxuenak bintzat, Araba eta Nafarroa erdialdean eta Alto Samarra lekuetan emango dira, altuenak aldiz Erriberan. Ni naiz Leon Bilbao artean jaioa. Jaio nintzen 1909 urtean, abendun 19 garnean. Da, ibilineze albokaioten, irikatzi usten aitek. Aite puntuek, zan albokerue, dak irikatzi usten. Gaurko egunez hiltzen 1980 urtean, Leon Bilbao Ibarretxe albokari eta pandero jolea Arteagan Erandioko artisau feriara zijoala, gaur 35 urte, 12 urte zituela erakutsi zion beraita Jose Mari Alboka jotzen, eta Leon Euskal Herritik kanporare jo zuen Alboka Madril, Burgos, Frantzian, eta hain zuzen, aski ezagunagoa ere egintzan, Maurizia Aldeiturriaga pandero jotzailearekin eta baita Bonifazio Arandia Fasio trikitilariarekin batera jotzen zutelarik, hainbat diskoren grabaketan parte hartutan. Gaurkoa, azaroak 18 da, asteartea, Joarraizpurua teknikan. Oñatira, udazkena heldu da. Mendi bilbideak Aizkorri Parke Naturalean, Arantzazu, Santutegitik eta Rikrutz Oñatiko Kobat ikurbil. Eta herrigunean, Euskal Herriko lehenengo unibertsitatea eta txokolate isia, txokolateaz gozatzeko tokia. Gipuzkoa barnealdean, bertako ostatuetan edota autokarabanagunean lo hartuta, natura, artea, historia eta gastronomia eskura. oñatiturismo.eus. Informazioaren aria, naiz irratian. Ertzaintzak foan pilota batekin begian jo eta 21 hilabetera deklaratu du lehenbiziko aldiz Xuar Pazosek larriki zauritu zuten 2024ko Tolosako inauterietan, ertzainek ea protokoloaren barnean jokatu zuten ala materiala behar moduan erabili ote zen galdegin dute, eta honi buruz jakiteko gurekin dugu Jon Pazos, Xuar Pazosen aita, egunon? Haupa, egunon. 21 hilabete behar izan dira deklarazioa gauzatzeko, nolatan luzatu da beste prozesua? Bueno, tristia badirudi ere, azkenen ezakit epaitegiko prozedura dan, edo ezakit ertzainen kasua dan, agia esan gauza batzuk hain argi dianian, eta gune ditu ikuste duela azkarro soluzioa bilatzeko, edo konpondu nahi da, azkenen kriston denbora pila pasatzeula, eta azkenen horrek ekartzen du desgaste bat baita ere. Desgaste psikologikoa, fisikoa, eta azkenen nekea, ez? Bai, ezakit zeatikan luzatzeian egin beste egia esan, olako kasuak. Eta horre galdeketan, itaunketan nolako kontuak aipatu zizkioten atzo Xuarri? Bueno, Xuarrei azkenen atzo bere deklarazioa, aipatutako kontu batzuk izan duzean, zer egiten ari izan Tolosako inauterietan, zer egiten ari izan beltzez jantzita, eta zer egiten ari izan Tolosan, azken finen kale hortan, gogoratu hartzaile hauei, Tolosako inauterik ziala, nire semea 16 urte zituela, beste mundu guztiek bezala neraben eta urtabakan parrandaz gozatzen aizala, inauterik zian, inauteritan, geho, beltzez jantzita zer zegoen egiten, ari da, kasualidad, ironia de la vida, osea, zeuden disfrazauta de guardas de seguridad, de seguratas. Azkenean, ezakit zerta di joan galdera, zerra dizinen beltzez jantzita, ezakit tortillari ze vuelta eman nahien labiltzen, galdeketa horiekin, osea, azkenen hemen, gogoratu hartzaiena da, epaitua ez dala nere semea, eta epaitua izango dana ez dala nere semea, epaituak izango dira ertzainak, eta ertzainei epaitu hartzaile, beraien jokabidea, ez nere semea
zer egiten ari zen Tolosako inauterietan. Ez adibidez, osea, pixka bat, ez dakit. Azkenen, geho, kasualidadea, osea, larun baten bete zituen 18 urte, eta astelenian deklaratzea pasatzea, ez? Gainera baita, galdeketaren uneren batean, ertzainen abokatuak, ertzainaren abokatuen galderak ere epaileak moztu zituen, zer moztu zuen? Epaileak atentzioa kargu hartu behar izan ziren, beraien esanetan, azkenen Suar biktima da. Erruduna ez da Suar. Suar da biktima. Orduan, azkenen, kargu hartu behar izan ziren ertzainen abokatuei, azkenen, zentratzeko beraien jarduerataz, eta ez dela epaitu behar zer egiten ari zen Suar egun hortan Tolosan. Horre, Aier Larrarte abokatuak aldarrikatu zuen ertzainekea protokolaren barnean jokatu zuten argitu behar dela. Hori argitzeko galdererik egon zen? Barkatu, errepikatu jatzu berriz, barkatu? Bai, Aier Larrarte abokatuak aldarrikatu zuela ertzainekea protokoloaren barnean jokatu ote zuten argitu behar dela, eta galdetzen duen, ea hori argitzeko galderarik egon zen, dispositibari buruz, edo... Ez dakit zehatz egia esan hola izuteko, baina bai egia da azkenen ertzainen protokoloa begiratu behar dela eta argitu behar duela proportzionaltasunez jokatu zuen edo ez. Azkenen hemen epaitu behar dena da eta helburu bat momentuz da azkenen behai epaituak izatea eta publiko izatea, ez? Hau da, eta ikustea azkenen, beraien protokoloa bete behar zuten bezala, beraien jarrera baiezkoa zen momentu hortan nola jokatzea edo ez. Osea, azkenen, eta ageritan ikusitan dago, osea, azkenen, inauteritako nire semenen kasua, montatu zuten, aipatu zuten, matetzun da zala bataia kanpal bat, eta hortaz ez da ezer, osea, que bueno, azkenen, esperoet dena ondo azaltzea egia esan, porque guk irudi batzuk eskaduta dazkeu, eta gaur egun goendikan jaso gabe dazkeu. Adi ongo era beraz, eskerrik asko gizonetan gurean izateatik, Jon. Bale, mi eskertzuei. Lakuako gobernuak 2026 urteko aurrekontuak onartzeko bilera erronda hasi du parlamentuko gainontzeko ordezkariekin, hori bai gogora ekarri dute EAJak eta PSek gehiengoa dutela legebiltzarrean, EH Bildu, Sumar eta PP egindako proposamenen bueltako erantzunaren zain daude. Imanol Pradalesen legealdi hasieran gobernuko ordezkariak oposizioari eskua luzatuz eta hitzonez aritu ziren. Orain ordea, beste urte batez aurrekontuak onartu behar direnean, gehiengoa dutela eta ez dutela zertan gainontzekoen babesik behar adierazi dute EAJak eta PSek. Noel Danju sailburuak berak gogoratu du, borondate errealik ez badago amaitutzat emango dutela bilera erronda. Benetako borondatea aurkitzen badegu, elkarrizketetan aurrera jarraituko dugu noski hauetan, baina nolabait borondate hori ez badegu aurkitzen, elkarrizketak amaitutzat emango ditugula. Beti ere honetarako zuzenketak aurkezteko epea izango da nolabait erabakigarria. Esan bezala gure jarrera izango da akordioak zabaltzera, ahalik eta akordio gehiena badakagu gehiengoa proiektu hau aurrera ateratzeko, EAJaren eta PSren babesa daukagu eta, baina ahalik eta babes gehiago hobeagoa izango da. EAJaren izenean, Alaitz Zabalak eta PSren izenean Susana Corcuerak hartu dute parte sailburuarekin batera. Oposizioko ordezkariekin puntu amankomunak badaudela aitortu du Zabalak, baina proposamen onartezin asko daudela. Gobernuak oposizioko talde ezberdinekin negoziaketa prozesu bat hasi du. Jaso ditugu proposamen ezberdinak eta orain aztertu egingo dira. Bai esan, kontuan izango ditugura egingarriak diren proposamenak.
Sumarrekin elkartu dira lehenik eta hauek 5 emendakin aurkeztu dizkiote etxebizitza parke publikoan edota oinarrizko errenta unibertsalean inbertsio gehiago exikitu dizkiote Lakuako gobernuari eta honekin batera hezkuntza, osasuna eta zaintza indartzeko neurriak orotara 890 milioi eurotako aldaketak. Partidu Popularraren izenean Laura Garrido izan da ondoren eta oso zaila izango dela ados jartzea uste du. Tenemos un presupuesto muy alejado de las necesidades reales de la ciudadanía vasca, con problemas claramente identificados en seguridad, en sanidad, en vivienda y un presupuesto que no favorece a las familias vascas, más bien las perjudica y que no incentiva nuestro tejido productivo como es la industria, los autónomos y el emprendimiento. Gogoratu behar da Pradalesek berak parlamentuan esan zuela PPren 4 lehentasunak jasota daudela aurrekontu horretan. EH Bilduk aurreko egunetan aurreratutako proposamen bakarra eraman du negoziaketara 1.000 milioi euroko funtsarekin etxebizitza publikoa sustatzeko inbertsio publiko pribatua. Horretarako Lakuako gobernuak 1.000 milioi euro zorpetu beharko litzateke eta koalizioak uste du horrek beste 2.000 milioi euro erakarriko lituzkela interes sozialeko erakunde pribatuetatik. Eta ordu bete nahikoa izan dute EAJak eta PSek etxebizitza lurzoru eta hirigintzarloko premiazko neurrien lege proposamenaren zuzenketak bertan bera uzteko. Bertan bera utzi dituzte oposizioaren 160 zuzenketak. Lakuako bazkidek 17 auto zuzenketa baino ez dituzte onartu. EAJak eta PSek aurkezturiko lege proposamenaren artikuluak zuzentzeko. Premiazko neurrien lege proposamena Denis Itxaso, Lakuako gobernuko etxebizitza sailburuak iragarri zuen martxoaren 5ean. Azterlana gauzatzeko epea 6 hilabeteko izan zen. Arazoak badu konponbidea baldin eta baliabideak eskaintzen ditugun. Gaur egun hezkuntzan 7% inbertsioa egiten da barne produktu gordinaren gainean eta osasunaren 6% barne produktu gordinaren gainean. Etxebizitzan 0,5%koa da. Oraindik epe hori bete gabe zegoela EAJak eta PSek ekainean batera erregistratu zuten etxebizitza lurzoru eta hirigintzarloko premiazko neurriei buruzko lege proposamena legebiltzarrean taldeek bultzatzaile gisa abiatutako bideak saihestu egiten du txosten tekniko eta legalak aurkezteko beharra eta bazkiden artean abiadura handiko trenari ala imigrazioari buruzko hilabetetako ikamiken ostean esatuko naiz autonomia erkidegoetako etxebizitza legei dagokienez ere lege proposamena Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko presidenteak eta Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak aurkeztu zuten keinu gisa. Testuak gaur egun indarrean dauden 6 lege aldatzen ditu, lurzoru gehiago eta modu malguagoan mobilizatzeko gehiago eta azkarrago eraikitzeko funtsean, nabarmentzekoa da baita ere, eraikuntza enpresek babestua dagoen etxe bizitza 100koa murriztzagoa izango dutela, etxe babestu gutxiago eraiki beharra izango dute promozio bakoitzan, eta 57 aurkezpenen iragarpenean EH Bilduk azaldu zuen EAJak eta PSek sustaturiko proposamena interes pribatuetan pentsatuz egin dela, errentagarritasun handituz eta kezkatuak zeudela Jaurlaritzaren aurrekondu handitzeagatik espekulatzaileen poltsikoetan bukatuko zuelako. Aurrez adierazi izan dugun bezala, berretsi nahi dugu lege proposamen honek ez duela helburu etxebizitza parke publikoa nabarmen handitzea, ez du helburu ere sektorean interbentzio publikoa areagotzea. Joan den ostiralean PSek dagoeneko iragarri zion EH Bilduri ez zuela zuzenketarik onartuko, pentsatzeko da, gauza bera egin zutela gainontzeko taldekin, hori ziurtatu da, astelehenean bertan lantaldearen ordubete eskaseko bileran. Konplizitate sareak salatuko ditu Euskal Herriko mugimendu feministak azaroak 25ean. Enegarrenez, kalera ateratzeko deia zabaldu dute erasotzaileekiko konplizitate ardatz. Zuen hipokrisia indarkeria da aldarrikatuko dute. Azaroaren 25ean indarkeria matxista sostengatzen duten egiturak konplizitatea sareak eta anaidiak salatzeko kalera ateratzeko deia zabaldu du Euskal Herriko mugimendu feministak. Indarkeria matxista ordea, beste 11 formetan ikus dezakegu gure egunerokotasunean. Eta aurtengoan, hoiek sostengatzen dituzten egiturak, konplizitate sareak eta anaidiak salatzera aterako gara kalera. Izan ere, emakume, trans eta boierok jasaten dugun indarkeria ez da ausazkoa.
Nabarmendu dutenez, indarkeria ez da usazkoa. Sistema kapitalista, zisetero-patriarkal eta arrazistak hau betikotzeko dituen egitura eta mekanismoen ondorioa baizik. Mugimendu feministaren urrats bakoitzaren aurrean oldarraldi berri bat datorrela deitoratu dute eskuinetik naiz ezkerreko sektore erreakzionarioen partetik. Indarkeria matxistaren aurkako egunerako manifestazio bana deitu dute Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean 7 izango dira Baionan izan ezik, bertan ordu erdi lehenago hasiko da. Eta Gasteizen abortuaren aurkako elkarretaratzeak egin zituzten 20 lagunen aurkako epaiketaren lehenbiziko egunean, Askabide klinikako gerenteak ziurtatu du ertxapena jasan zutela, horixe bera, bertaratuen partetik. Lehen saioan lekukoe deklaratu dute, horietako bat Igor Elberdin Askabide klinikako gerentea izan da, eta ziurtatu du zentroaren aurrean agertzen ziren antiabortisten ertxapena edo derrigortza delitua etengabeko presentziatik eta presiotik zetorrela. Azaldu duenez, urtean bitan 40 egunez abortuaren aurkakoak egunero biltzen ziren otoitz egiteko arrosarioekin, kamisetekin eta kartelekin, eta modu antolatuan egiten zutela txandaka. Elberdinek aurkeztutako salaketaren ondoren urruntze agindu batzuk eman ziren eta orain kontzentrazio horiek inguruko plaza batean egiten dira eta ordutik langileak eta pazienteak askoz lasaiago omen daude. Halaber, langile batek eta paziente batek adierazi dute manifestarien presentziagatik beldurtuta eta seinalatuta sentitu zirela. Epaiketaren lehen saioan Gasteizko udaltzaingoko eta ertzaintzako zenbait agentek deklaratu dute hainbat aldiz joan ziren klinikara ark deituta zuzenean manifestarien presentzia salatzeko. Agentek nabarmendu dute elkarretaratzeak baketsuak zirela, parte hartzaileak otoitz egiten ari zirela eta kartelak ez zirela irain zuzenak. Astearte honetan gaur bertan epaiketaren 2. saioan akusatuen deklarazioak izango dira. Informazioaren aria. Goizeko 8:22 direla esango dugu, euskararentzako baliabideak eta errekonozimendu eskatu dute Baionako Euskal Museoaren atarian. Bernat Etxepareren Linguae Baskonun Primitiae liburuaren alebakarra Baionan delarik, Euskalgintzaren Kontseiluak eta Euskal Konfederazioak euskararen etorkizuna jokoan dela oreitarazi dute. Bernat Etxepareren aldarriak 480 urte bete dituelarik, euskarak ipar Euskal Herrian duen estatusa ofizialtasunetik urrun ikusten dute. Idurre Eskisabel. Liburua hemen dago baimen bat eman digutelako, 2 hilabetez, tolerantzia ariketa moduko bat ezta, eta uste dugu hori oso parekagarria dela euskarak ipar Euskal Herrian duen estatusarekin. Nolabait baimenduak edo bagara, toleratuak bagara, baina oso urruti gaude berdintasun egoera batetik, berdintasun estatus batetik. Elkarretaratzearen deitzaile konstituzioaren 2. artikula aldatzea eskatu dute, euskararen baitako hizkuntza politikek behar beste baliabide izan ditzaten. Eta hain zuzen, testu inguru horretan, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan behera utzi du 11 zeladore kontratatzeko Bizkaiko Foru Aldundiaren lan eskaintza publiko bat. Oraingoan ere, epailek hizkuntza eskakizunak zalantzan jarri dituzte, Komisiones Obrera Sindikatuak salaketa jarri ostean. 10 lanpostuetan bat euskara profila eskatu izana neurrigabea dela jo dute. Komisiones Obrera Sindikatuak eman du epaiaren berri eta argudiatu duenez hizkuntza eskakizuna izan beharko luketen postuak 126 lirateke. Sindikatuaren ustetan bat titulazioa eskatzea behin-behineko langileak baztertzea da. Ebazpenaren berri emateaz gain, sindikatu honek jo puntuan jarri du beste landeialdi publiko bat udal idazkari eta kontu hartzailean zehazki. Sindikatuak kesu agertu da ere, lakuak martxan jarritako egongortze prozesuan zebi profila eskatuta zenbait kalean geratuko direla. Eta osasun arloera salto eginez esango dugu ambulantzian kudeak eta privatizatzen ez jarraitzeko eskatu dio labek lakuako exekutiboari akatsen larri gisa kalifikatu du sindikatuak. Sindikatuak gogorarazi dio Lapau enpresak lakuarekin akordioa lortu ondoren zerbitzua emateari utzi zion enpresa honek Jaurlaritzari erakutsi ziola Euskal Osasun zerbitzuarentzat ezinbestekoak diren elementuen kudeaketa enpresa pribatuen esku uztea ez dela eraginkorra. Sindikatuak ziurtatu du urte gehiegitan betikotzen dirauen akatsa dela eta ulertezina dela Lakuako gobernuak funtzionatzen ari ez den sistema batekin jarraitzeko erabakia hartzea. Alberto Martínez Osasun Sailburuak
sailburuak esandakoak ekarri ditu kokora. Zerbitzuaren jardueraren hazkundea hitz egin zuen honek, eta Labek zehaztu duenez, sailburuari ahaztu egiten zaio esatea publiko egin dituzten anbulantzia zerbitzu horiek anbulantzia medikalizatuenak baino ez direla. Labek adierazi du langile guztiek tratu bera merezi dutela lanpostua edozein dela ere. Balabeza izan astelehen honetan zerbitzu horri buruzko komunikatu bat argitaratu duen bakarra, hala ESEKak salatu du egoera oso larria sortu dela, egiaztatu baita enpresa bakar bat ere ez dela aurkeztu bizi euskarri aurreratuko asistentzia ambulantziak elektromedikuntzarekin eta esku hartze azkarreko ibilgailuak errentan emateko kontratazio prozedurara. Ezinbestekoak baitira hauek emergentziak Osakidetzaren flota operatiboa bermatzeko. Ameriketako Estatu Batuetako ordezkarien ganbarak Donald Trump behin eta berriro aipatzen dituen Jeffrey Epstein pederastaren dokumentuak publiko egitea bozkatuko du astearte honetan. Etxe Zuriak hainbat hilabetez blokatu du neurri hau Trumpi egiten baitzaizkion akusazioak estaltzeko. Orain ordea bozketa galduko zutela ikusita presidenteak aldeko botoa eskatu die errepublikanoei ezkutatzeko ezerrez duelakoan. Egoi Belategi, egunon? Egunon Pegi, egunon entzule guztiei baitere, finantza, gizon eta pederasta milioidunaren orkako polizia operazioetan atzemandako dokumentu eta bezalako objektuei Epsteinen paperak deitzen zaizkie eta duela aspaldi jakina da horien barnean aipamen ugari egiten zaizkiola bere gertuko lagun Donald Trumpi. Dokumentuaren artean daude Epsteinek bere biktimekin zein adiskideekin izandako solasaldien transkripzioak. Adin txikikoen prostituzioa eta sexu trafikoa egotzita birritan espetxeratu zuten Epstein azkenean 2019an hilik agertu zen New Yorkeko segurtasun handiko espetxe batean eta suizidio izan zela ebatzi zuten ordukoan epaileek teorian bere buruaz beste ez egiteko protokoloa aplikatzen ari ziotenean. Demokratei urtetan justizia manipulatu izana egotzi ostean iazko kanpainan Epsteinen dokumentuak argitaratuko zituela esan zuen gaur egun Estatu Batuetako presidente denak. Baina etxe Zurian atzera egin du horretan eta Trumpi aipamena egiten dioten dokumentu klasifikatu guztien zabalpena blokatu du orain arte. Let the Senate look at it, let anybody look at it, but don't talk about it too much. Biziki urduri, Trumpek esan du, ongi iruditzen zaiola, senatariek eta edozein ordezkari politikok ikusi izatea Epsteinen paperak ez duelako ezer eskutatzeko, baina gaiaz gehiegi ez hitz egiteko eskatu die Davidei. It's really a Democrat problem. The Democrats were Epstein's friends, all of them. Eta Trumpek ziortatu du berez buruzaki demokratak zirela Epsteinen gertukoenak. Egiari zor, pixuzko hainbat demokrata historiko ere agertzen dira Epsteinen paperetan. Bill Clintonen izen aurkitu nahi du kostala kosta Trumpek horrek bera sexu predatzailearen paperetan agertzeari garrantziak enduko balio bezala. Eta aipatuko dugu baita ere, Ukrainaren baitan arma frantziarrekin hornitzeko akordia sinatu dutela Volodymyr Zelensky eta Emmanuel Macronek dronekin eta aire defentsa sistemekin batera, Rafaele gerra hegazkin salmenta aurre ikusten da lehenbiziko aldiz. Hala da bai, akordioak 10 urte inguruko iraupena izango du eta etorkizunean 100 Rafael gerra hegazkin eta hori lotutako armamentu erosteko kontratu posibleak biltzen ditu gaitasun handiko beste arma batzuekin batera. Propaganda kutsu handia izan duen ekitaldian, Ukraina eta Frantziako estatuko gobernu buruek, Bila Bubleko base militarrean sinatu dute zehazki aireportuko pistan. C'est ce qui est important de comprendre. C'est qu'il n'y aura pas de paix robuste et durable qui puisse être acceptée s'il n'y a pas une armée. Macronek berretsi du Europan ez dela bake iraunkorrik izango Ukraina indartsu bat ez dagoen bitartean eta gaineratu du 2014ko Krimeako anexioa eta 2022ko inbasioa Ukrainan barkatu ahulezia militarra ematen ari zen une batean eman zirela barkatu. Для нашого захисту ракети та керовані bombe. Я хочу підкреслити важливість цієї домови. Ildo beretik, Zelenskik berretsi du mendebaldeko estatuek bere armada hornitzen duten bitartean, Errusiarren ofentsibari eutsi halko diotela eta ondorioz Europa babestu. 20 segundo goitzeko 8:00 izan daitezen. Badator Hernani komik. Hernaniko zer? Victor Hugoren drama historiko ospetsua? Iraultza erromantikoaren leherketa markatu baitzuen. Honako honek erromantikotik bazeukan bai, baina dramatik gutxi. Izen bereko Giuseppe Verdiren konposizio arrakastatsua bestela?
Venezian estreinatua. Historiako lehendabiziko opera grabatua izan dun. Otz. Ze hostia ospatuko da orduan azaroaren 21 eta 22an Hernaniko atsegindegi plazan. Jakin nahi, tira. Hernanikomik, 4. edizioa aurten. Aurkezpenak, erakusketa, azoka, kontzertuak, zirriborroka, bertso marrazki afaria, sariketa, latza. Zatoz, zu ere, Hernanin azaroaren 21an eta 22an. Antolatzailea, Hernaniko udala. Euskotrenek jakinarazten du. Azaroaren 26a, garraio iraunkorraren munduko eguna da. Mugi zaitez jasangarri Euskotrenekin egun honetan, eta urteko gainerako egunetan, baita ere. Ordutegi guztiak, webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Asteburu honetan kioskoetan gararekin, Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia, Fernando Alonsoren liburua, garak argitaratua. Bizialdi oso bateko memoria politikoak, militantzia, nazioarteko harremanak, jazarpena, espetxea, jarduera instituzionala, negoziazioak etaren azken agiria. Gaur arte ez ezagunak diren hainbat pasadizo txiki eta gertaera handi. Argazkiekin ilustratua, euskara hutsean. Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia. Asteburu honetan kioskoetan gararekin. Informazioaren aria. Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia liburua argitaratu du Fernando Alonso kazetariak gararekin batera. Liburua bizi oso baten biografia da, sutsua bezain gordina hitzekin definitu du Martin Griffithsek, Madison Group Internationaleko zuzendari exekutiboak, berak sinatu du epilogoa eta aletuko ditugu liburu honetan idatzi direnak, gurekin da, Fernando Alonso idazle, egunon. Egunon. Eta baita ere, Josu Urrutikoetxea biografia honen protagonista, egunon. Baita zuri ere. Zer modu sentitzen zarete biografia hau egin ostean? Bueno, ni gustora, orain ikusi behar da, irakurleek zer pentsatzen duten, baina bueno, nik gustora geratu naiz. Josuzuk? Ba, nik esango nuke nire bizitzan beste urratz txiki bat dela. Lan hau egiten hasi zinatenean, zer zenuten buruan edo nolako liburua idatzi nahi zenuten? Bueno, nire partetik, nire hasieratik, pentsatu nun egitea zerbait ez bakarrik Josuren bizitza, ebilbide, politiko, militantea, baizik eta zerbait haratago doana, hau da, bera erabiltzea, kakotzen artean erabilie aditz hori, belaunaldi batzuen konpromiso politikoa eta ibilbidea. Orduan bera da, esan daiteke, gida bat edo bere bizitzaren ibilbidearen inguruan gertatu diren hainbeste gauzak, hainbeste Euskal Herriko historian gauza garrantzitsua. Azken, hori, belaunaldi batzuk. Eta Josu, asetua sentitu zara emaitzarekin? Nik buruan zer naukan, egia esateko
Fernandoren idea zen, baina ni betidanik pentsatu izan dut, eta oso garrantzitsutzat daukat transmisioa eta kontakizuna. Hau da, transmisioa alde batetik inolako ezer inposatzeko espirituarekin alderantziz baizik, ekarpen bezala. Gibeletik diren belaunaldiek ikusiko dute baliogarria den edo ez, eta nola eta zer erabil daiteken bere denona den proiektu honetan. Eta beste alde batetik, kontakizunarena. Zoritxarrez, historialariek eta esaten dute, historian zehar, herri baten edo gertakizun baten kontalariak irabazleak direla. Zoritxarrez, gure herri txiki honek bizi izan dituen urrats oro 19. mendean garaituak, 36ko eta 39ko gerran artean garaituak, eta gaur egun gure etxaiek eta zapaltzaileek inposatu nahi duten kontakizuna da hori bera, garailena eta garaituena eta garailena, beraiek garaileak dute eta horrela transmititu nahi duten, beraz, zen ekarpen bat kontakizun horretan. Transmisioa eta kontakizuna eta relatoa. Hitzaurrea, Jerry Kelly, Irako kide ohia eta egun Sinn Féineko hautetsiak sinatu du, eta bere titulua da horixe bera, egiazko transmisioa egiteko, eta ez dakit, historikoki edo, bada, alde bat Irako kide, ala etako kideak izan direnen artean, bizitakoak kontatzeko askatasuna, ez dakit zuek nabaritu izan duzu hori? Pues agian bai, hemen zaila da, hemen dago relato ofizial bat, eta relato ofizial horretatik ateratzen den guztia mozten dute, edo ez duzu baliabiderik, eta horretan badugu erronka potente bat transmititzeko eta gure relatoa hori pasatzeko. Claro, Irlandan, beste ja hasteko britaniarrak eta espainolak nahiko ezberdinak dira, osea, izaera. Eta, pentsa daiteke haiek dutela, nik askotan pentsatzen dut haiek errezagoa dutela gauza kontatzeko. Nik uste dut, egoeraren adierazle dela gertatzen zaiguna, zerbait kontatzen dugunean, inor mespretxatu gabe, inor zapaltzeko asmorik gabe, baina gure etxaiek eta zapaltzaileek tresna politikotzat hartzen dute. Eta kasu horretan, batzuk esaten duen bezala, badirudi atzera pausoak egiten ari garela alde horretan. Nik esango nuke, gu aurrera goazen eineak behaien erreakzioa dela horri, ez? Atzera pausoak bere orokortasunan. Beraiek ez dira aldatu. Beraiek ez da egon 1975 etzen inolako apurketarik egon sistema fascistarekin, moldaketa baizik eta horren erreakzioa dira. Galtzen dijoaztela hartzen dira, beraz hartzen dituzte hartu diren neurri oro. Aletuko dugu liburuaren elementu ezberdinak eta hastapenean hor aipatzen da, Josuzuk 2017-2018 urtean artean jaso zenuela, etaren desegitearen ahotsa eta aurpegia jartzeko eskara. Etak nazio askapenerako erakunde sozialista iraultzaileak bere bilbidearen bukaeraren berri eman nahi dio Euskal Herriari. Nola aldu zitzaizun eskara hau eta zure baitan zer hausnartu zen? Egia esateko, alde batetik zure gana etortzeko, nire gana etortzearena olako eskakizun batetan, lehenengo eta behin, lehenengo burura etorri zitzaidan zerbait izan zen, zergatik nire gana, gero ulertzen duzu zergatik, zeren zoritxarrez, holako zeregin bat edo merezi zuten emakume eta gizonezko militanteak bidean gelditu direlako. Beraz, jadanik ohore bezala hartu nuen, eta horrek suposatzen duen zama batekin, zama historikoa, noski, ere hala da, maizolekin batera, baina gero zama pertsonal bat, ere bai. Bizitza aurrera zijoan eta doa, eta orduan pentsatzen duzu, eta hala izan da,
etxaiaren gehiago oraindik, jo mugan, jo puntuan jarriko nintzela gehiago, horrela gertatu zen bezala, baina ni pentsatzen nuen hori nire egin beharra zela, egin behar bat zela eta egin behar nuena. Eta horretik, nire gauza personal guztien gainetik, hori izan zen jarri nuena. Aipatzen da beldurraz, bideoan aurpegia emateaz, edota bake konferentzia Hego Euskal Herrian egitaren aukeraz. Bakeak etxaiak izan ditu? Bai, nik uste dut nabaria zen, bakeak etxaiak zitun. Eta, pues ez dakit, ibili ziren Estatu Espainiaren aldetik, prozesoa mosten, prozesoa baldintzatzen, eta hori saboteatzen hasieratik, nik horrela ikusi nun. Bakea hitz bat da, hitza zoritxarrez beste hitz asko bezala manipulatuak eta erabiliak ezkerrezkuin, eskerra da bai eskubian gatik edo eskerra ditzen dion horretik. Eta zeren uste dut, hor zerbait zehaztu beharra dagoela bakea zitze egiten. Bakea, eta ez du ezer esan nahi horrela, utxuntxean. Herri zabaldu baten bizitzan bakea, ez bada beste gauza batzuekin lotua, da hutsa. Azken batean, gure kasua etortzen baldin bagara, bakea zer da? Biolentziaren eza parte batetik. Zeren gure kasuan, Espainiar eta Frantziar estatuek erabiltzen dute violentzia. Egun baten bai, da hurrengoan ere bai. Beraz, bakea zer da, hitz bat baino gehiago. Zentzua handiko zerbait da, baldin eta lotua baldin badago, justiziarekin lotua baldin badago, guk ditugun aldarrikapenak eta gure eskubideak maiganean eta eztabaidatzeko eta aurrera emateko urrats bat baldin bada. Baina hitza berak bere bakarrean horretan ez du esan nahi. Etxaiak manejatzen du bere erara. Eta berak bere interesa defenditzeko. Era presoak segitzen, baditugu tapiko preso, batzuk daude ondino exilioan, eta batzutan hori, hori da. Ez diabetiko garaionenak azken finean izaki hutsak gara. Bada bizipen aski esanguratsua, hor zure gaztarokoa, egin egunkariarekin lotura duena, Josu zure aita jeltzalea zen, baina eginen edatze prozesuan ere egin zuen lan, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ez zion hau barkatu, zer gertatu zen? Etzen barkatu eta uste dut izugarrizko kolpea izan zela, fisikoa da psikologikoa gehien bat. Hain zuzen, aita betidanik izan da, gerraren poran naiz eta batalloi republikar batean izan, en Rebelión de la Sal, betidanik izan da, Alderdi Jeltzalekoa, eta herriko burukide bat besterik beste batzuekin, burukide zume bat, baina. Eta aitak beti buruari buelta ematen zizkion, bai, hemen zerbait lortzekotan lortu behar dugu denok atera. Orduan, beraren gana gertu zitzeienean, hain zuzen bere langile zume bat zen, baina bere lantokiko ingenierio bat eginen proiektuan buru belarriz zebilen, eta esan zionean, haizu, Gerardo, hau dakagu, eta hau Euskal Herri mailan egin behar dugu, hau denon artean egin behar dugu, bera ilusionatu zen, izugarrezko esan zuen, hau da, nire bizitzako proiektua. Eta hor sartu zen buru belarri. Eta hori, Alderdi Jeltzaletik etorri zen erabaki hori esan bere militante guztieri, hemen beste proiektua dakagu, eta utzi behar duzu. Da hori izan zen beretzate. Lagunak galdu, hau da, lagunak gerran berarekin iritakoak, agurrak endu zioten, eta azkenean alderretik eganpo. Fernando, zu egin egunkariko kazetaria izan ziren, olako bizipen batek zer eragiten ditzu, edo zer irado egiten ditzu? Garai hartan zegoen egin, baina beste proiektuak, Josuk aipatu duen beste proiektua zen PNV-ko deia. Orduan han zegoen, eta gero, zen egin lehenago zegoen ateratzeko, eta azkenean zen deia, zeren nahiek jeltzalek egin zuten maniobra bat azpitik, eta lehen egunkaria zen deia, eta ez egin, eta hori
Ni bizi nintzen, garai hartako eginen kontrako boikota gogor bat, instituzioetatik, PNV-tik, osea, ez da prentzaurrekoetara konbidatzen gintuzten. Gero gaina, hor dira bi adibide desberdinak, horrek adierazten du proiektu politiko desberdinak. Herritik herriarentzat, kapitalaren interesak bestea. Anekdota bitxia edo izan daitekena da, zuk gaztetatikan ezagutzen zenuela Jose Miguel Beñaran Argala, eta zuk proposatu zenuela bera erakundean sartzea, eta berak zuri bata bestearen berririk izan gabe. Bai, txikitatik, hau da, Basaurin zegoen Akademia Luko, eskola pribatu bat, baseon sare publikoa, Bilboko Instituto Publikoa, bestela holako rollo pribatu eta lehiaten ginen, eta elkarre ezagutu. Bera, ondoko herrikoa izanik, trena guretzat izan zen. Trena da gauza askokin kargatu dezakegun instrumento bat izan da, oso aberatsa, trena bera. Historia luzeko eta impacto handiko tresna bat. Eta Argala horrela ezagutu nuen, eta gero kasualitatez ni baino urtebete zarragoa izanik berre elkartu ginen ingenioen eskolan Bilbon, eta hor mundua eraikitzen beranen aldetik, nik nire aldetik, eta erakundean zeuden protokolo batzuk, jente berria hartzeko zauden protokolo berri batzuk zehituz, nik nuen nola esan proposamen bat nire arduradunari, Mikel Etxebarria Makaboni, eta berak ben aldetik, gauza bera nirekiko Mikelekin ere bai. Da horren Mikel elkartu zen bi eskutitzekin, bi proposamen horiekin, militantzi izateko arduradun bera zuten. Eta gero kontatu zizuen naizu? Honek gutun eman dirala, bera pasen. Beha zikerratu zeidan, ezkiun eskutitzak erakutsi, baina berak zen horren ardura, eta gauza kuriosoa. Goizian goizargiari kantuz da biltxoria, unda barri seguzkiak sortutzen dauloria, Euskaldunen bihotzari zorjako humoria, kantatuaz penak entzen dator bertzolaria. Kantatuaz. Esan duzu trena, badela baliabidea, baina akaso liburu irakurrita eta liburuan ikusita hor badaudela zatitxo ezberdinak, kantua bera ere, bada makina bat. Izugarria. Garai hartan, kokatzen garai hartan, nik egia da epe baten euskara galdun nuela. 12-13 urtekin, ni Basauria joan nintzela, lan ipatu duan Akademia Luko horretara ikasketak egitera, baina nik harremanak etxean ere, ia ez ziren kontaktorik, oso gutxi, eta ez erabiltzean, eramaten du, azken batean beste hizkuntza batean gaztelera hitz egitea dena. Berresku batu nuen, Deustuko Unibertsitatean ingenia eskola utzita zientzia soziales ikastera joan nintzenean gaueko kurtsoetan. Gipuzkoako, hori beste historioa da. Gipuzkoako Legorreta ikastegietako talde batekin. Baina zuk esan diazuna argalari buruz abestiak eta musika. Argalari asko gustatzen zitzaion abestea, eta gero gure kuadrilan ere, gemiltzan guk ematen genuen monomaniatikoa ginen, kuadrila guztia egiten genuen asteburu gauzatxo berdina mendia joan, eta gero azkenean iluntzean edo bukatzen genuen gehien bat laudio. Ordan inork gutxi zaukan kotxerik, eta ordan Nerbioi Ibarretik pasatzen da trena Orduñatik, eta Madrileaino doana eta Bilboraino Orduñatik gertuko aldiritako trenak zauden, noiko maiz, eta horretik bukatzen genuen laudion. Eta kuadrilako batzuk dantzara egitea joaten ziren bitartean, gu joaten ginen taberna poteatzen eta kantatzen.
tresna bat bezala, errebeldeen zerbait erakusten, naiz eta etzen entzuten inundik inora euskera askoz gutxiago Laudio bezalako herri baten. Eta horrek markatzen zuen, ez? Eta markatzen gintuen ere. Ez onerako dinot pikolon begietan. Pikolo eta txibato begietan. Hori kantaldiak. Bai, kantaldia, baina kantatzeko ohitura genuen asko, garai hartan piztu berriak ziren Edoka Mairun abestiak eta bar zen, eta han kantatzen zuten gehienak ez zekiten zer kantatzen zuten, ez zekiten euskeraz. Eta kantaldia oso zaila zen kantaldia kantolatzea. Gaur eguneko ikuspegitik, ez? Bizi izan dituen garai hartan, nerabe garaian, bai Zoilon, eta orduan Edoka Mairoko batzuk kantatzen jarriko nuke erdi, era klandestinoan, Elizan, edo Zeberioko Ermitabarria auzoan estitxu joan ginen entzutera, edo Argalak eta Arrigorriako beste lagun batzuek eta gure artean antolatu lagundu genion eta kantaldi bat antolatzen Arrigorriagan, lehen aldiz egiten zen olako zerbait euskeraz, uste dut gerraren poratik ez zen olakorik egin. Eta zen pasada bat eskatzen zizuten Ministerio de Información y Turismo deitzen zen hor garai hartan, abesti bakoitzaren 3 kopia itzulpenak, eta 3 kopia bialdi bertzen dituen gaztelaniaz, eta joan barztinan ministerio delegazioa, orduan Gran Bian ondoan zegoen, eta horrekin batera eraman bertzen dituen herriko 3 pertsonen notables. Ongi ikusiak zirenak, pikolon kuartelen ondo ikusita zaudenak, 3 pertsonen abala. Horreitik. Eta gogatzen dut, zinaretoan izan zela, eta gainezka, noski, eta izugarrezko. Baina, honako historioak egiten dute bidea, harritxo bat gehiago gure bide luze honetan. Eta kaso, Fernando lehen aipatzen zenuen, elkarrizketa hasieran hitz egin dugu transmisioaz, baina lan honek baduena da, kantua edo eta kantaldi hori bezalako bizipen propioak, baina baita ere testu inguru bat, izen propio askorekin, data zehatz askorekin, leku geografiko zehatzekin, oso zehatza da. Nolako izan da, testu ingurak eta lan hori, nolako lehentasuna eman diozu honi? Eske hori zen beste helburu bat, hasieran komentatu dugu, esen bakarrik Josuren bizitza eta ibilbidea izeratu edo, baizik eta ere inguruan gertatzen dena. Hori da, transmisioaren lana eta relato edo hori. Osea, ez da bakarrik Josu egonda ez daki nor, edo egin du ez daki zer. Da ere inguruan gertatzen dena. Horrezegatik daude gauza asko gertatzen direna inguruan, eta saiatu gara elemento guztiak kokatzen bere momentuan. Osea, hori, batez ere, hori oso guretzat oso importantea zen transmisioa. Osea, gaur egun igual gazte batekin hasten zara hitz egiten, orain Frankoren orain urte urrena da, 50 urte, eta zaki zer, eta hasten zara gauza batxutaz hitz egiten, eta hientzat dira, lehengo guda karlista, osea. Eta, gauza asko gertatu dira atzo edo eren egun, osea, ez da. Orduan, helburu zen hori, ekartzea alako gauzak, eta gaur egungo gazteak ere, alako episodioak ezagutzea, eta jakitea, osea, onaino ez gara llegatu dida baten. Osea, ona llegatzeak orain momentu honetan gauden egoeran, eta asko kostatu da, borroka gogorra, odola, osea, dana, orduan, hori jakin behar dute, osea, ez gaude hemen ailegatu garela edo hori, ailegatu gara sufrimento asko, borroka asko, eta hori, orduan horrezegatik kontatzen ditugu inguruan gertatzen diren gauzak. Uste dut, beste Fernandok zuen asmoa, ez naiz tronpatzen, da, kuestionoa ez zela
epikan ikuspegitik egitea, bataitak kontatzea. Baizik, eta hori kokatzea, gertakizun bakoitza testuinguru batean da saltzean zergatik. Eta gero noski emaitzak ere, baina zergatik egiten da hori. Testuinguru horretan, Carmelo Gariton handia atxilotu zuten, zuk ugaotik ies egin zuen, hau zure aitak nola hartu zuen? Carmelo Gariton handia, arduradenetariko bat, hain zuzen. Gero troskistak inoan da, okerrez nago, baina, bueno, aitak gaizki. Oso gaizki ni horretzen naiz, Donibane Loitzunea amarekin etorri zen, eta hori nik ere oso gaizki hartu nuen aitaren erreakzioa. Zeren aitaren erreakzioa izan zen, ni behintzat oso gaizki hartu nuen, esanaz, egin dugun guztia, zure alde egin dugun guztia eta horrela erantzun diguzu? Noraino, hau da, gudari hoi baten eta gotik hori entzutea alderdi gestaleko militante bat, naiz eta izugarrezko desberdintasunak izan, baina gerra ostean eta langile batalloietan, batallone trabajadorestan, ibilitakoa, osasuna galdutako pertsona baten ahotik hori entzutean, etzat izugarrezko kolpea izan zen. Hau da, kontuan hartzen zuen bakarrik, berak nahi zuen semea izatea, ez izatea bera bezala, bere bizitzan, hau da, langile bat. Berak nahi zuen bere semea izatea, han trajedun, bere lantokian ikusten zituen trajedun haien bezala, ingenierioa. Eta horregatik behar izan ingenierio eskolara. Horan, aita batek esatea, hainbeste gazatu duzuekin eta zuk horrela entzun diguzu? Hori izugarrizkoago. Kolpea da. Eta nik gogatzen dut, nik ere gaizki erreazionatu nuela, esan niola, Mari izan nion, aita ez dut gehiago ikusi nahi, punto. Eta ez nauzue hemen Ipar Euskal Herrien gehiago ikusiko. Nahi baduzue, Hego Euskal Herria jengo naiz. Amak beste ikuspegia zaukan, baina, bueno, kasu horretan, ama beti izan da askoz errebeldagoa alde horretatik aurrela izan da. Eta aita, agian berak zuzenean jaso, amak ere bai, baina jaso eta izanagatik eta represioa, baina hori eta beste detaile bat markatu ninduan abetien, aitak ez zuen ezer kontatu nahi etxean. Nik ezagutu nituen historia guztiak, gau behilen historia guztiak, ziren familiako lehenguzuek edo beste norbaitzuk kontatuta. Berak ez zizkidan kontatzen hori, ez? Horren, bazeon nolabaiteko beldur barneatu bat, baina hortik semeari hori antzutea izugarria zen. Zure ama etxean zegoen. Nire ama, aita ez, baina nire ama etxean zegoen. Nire amari izan nion, joan behar nahi, zaude, txakurrak zauden inguruan, da nire etxean alde batetik sartu nintzen, eta haiek ez zuten ezagutuko, atzeko partean bazauden baratzak eta hori, eta handik egizien nire amari izan nion, joan behar nahiz, da punto, ez? Joan behar nahiz. Amak bestera batera resionatzen zuen. Edo pipa, esan nahi dut, pistola aurkitu zidanean, ez? Pasarte hori. Zer da hau, egia da, etzelan eretzat, kasunetan argala entzazen, ez? Argala hori pistola gabe zegoen eta nik eran bar. Niome kasualitatez aurkitu zidan, baina, bueno, beste era batera reakzionatzen zuen. Familiaren partetikan, liburuan azpimarratzen da, jaso beharreko izen ordea edo izan beharko lukela errebeldea edo errebelde tarrena, ez Josu Tarnera. Jakin dugu, ean nola sortu zen izen ordea, baina bereziki azuregan pixua izan duen. Bai, eta izan duen eta du. Gaur egun, oin dela denpora gutxi, irakurtzenean Mediabasken ateatako hemengo fiskal orokorra, Baionako fiskala. Argentinar jatorrizko, eta ni galdera bat egiten diote, niri buruz, esaten du, erabiltzen du gainera, asko zurrunago da, Monsieur Ternera, hau da, Señor Ternera, nire abizena izango baiz bezala, ez? Eta hori 72an polizia espainiarrak eta jarritako izen bat izan zen, tontokeri batik etorri zena. Gogatzen du, nun Donibane Loitzunen Mingo deitzen zen jatetxe taberna batean, gu egoten ginen anai artearen ondoan, anai artea ieslari laguntzeko eta kartea, eta han, holako, Ego Euskal Herritik etortzen zen familia, lagunak eta poteatzen ibiltzen ginen, eta alako
arterazan tondokeri bat, ez da, poteon egiten diren ez da baidangatik, eta batek esan zian, ezkerraldeko batek ez zekien euskeraz, eta esan zian, ha reaccionado como una ternera, eta hortik, kasualitatez handik denpora gutxira atxilotu zuten. Han zegoen itariko bat Espainiar poliziak eta ari galdetuz. Eta taberna nortzu zauden. Hau, eta hau nor da, eta hau da ez dakit izena, baina le llaman ternera, hortik. Eta hortik horrek izan zen gaur egun erabiltzen duten izen hori. Inondik inora ez dara ez izena, zerbait izatekotan izango litzateke rebelde, edo rebeldetarren hain zuzen, nik ere ez nekien nondik izetorren hori. Aurran nintzelarik eta auzokoak eta jolasten da. Hori nor da, hori rebeldetarrena. Edo gazteleaz los de rebelde, rebeldetarrena. Eta nik ez nekian, zeratik, eta horrela galdetu. Orduan badirudi zela karlistatatik zetorren zerbait, eskualde liberal edo txapeltxurien aldekoa zenen eskualdea, Bilbo eta inguru horiek, nire berraitona batek karlistaren alde zenez, hortik jarri zioten errebelde izena, eta orduan, belaunaldi batetik bestera joan zen gure gana aldu arte. Niko hain esaten diet bilobari, ian norke hartuko duen, ez izen horren segida. In nomine patri et filii, gora jauzinta duzu erori, zelilatan izbaitzien nigorri, laguntzat gynintzokar erori, jenten lasterkatzaile krudela, beradie igorri, juplala, hain guriak otoiztuz berala, hola izorra zadila, eta itemizabe. Carrero Blancoren atentatuaz ere hitz egiten da liburuan, honi buruz aipatu izan da ziak izan zuela eragina, edo eta Leizaolak esan zuela egileak euskaldunak balira bera jakingo lukeela, honi buruz zer diozu? Ongia saltzen du Fernandok liburuan hori blotxagarri esan zen alde batetik. Blotxagarria 2025an gaude, hori 73an izan zen. Gaur egun oraindik horrein. Batzuk zalantzan jartzen dute hori, gertuago 2004ko zoritxarrezko Madrilen izandako atentatu jihadisten kin gertatzen da, bezala. Baina ze puntotaraino, 73tik 52 urte dira, eta horrekin bueltaka, ez? Penagarria alde batetik haulako reakzioak izatea Leizaola lehendakarien eskutik esanaz. Eta horrek erakusten du baita ere zenolako mentalitatea zuten jeltzale 73an, nire baserrian gertatzen diren gauza oro jakitu nigun behar, no? Eta hoie laukatu diren horiek hori egitea, hori nire belarritara helduko zen, hori Leizaolaren, Leizaola baino gero ez dituzte, Leizaolaren inguruneak esan dakoa, ez? Eta tristea, Carrillok eta beste eskerti hartzat bere burua zuten garaiaietan esandakoak, ez? Pitokeriak besterik ez ziren. Baina ere markatzen zutenak ere, nahi ziotela, horrek ere esanguratsua da, kendu nazioartean horrek sortu zuen garrantzia. Hori da ere beste helburuetariko bat. Ez dezagun goraipatu hori, zeren hori indar gehiegi emate izango litzateke nazionalista zentzu pejoratiboan, hauek erabiltzen zuten, eta gaur egun ezkertiar gakotzen arte horiek erabiltzen dituzten hitzak. Bain zuzen, dimentsio handiko ekintza hori bera, zer espero zen edo ze espektatiba zenuten ekintza honi dagokionez? Ekintzak beste helburu bat zituen, lehenagotik, beste saiakera batzuk egin ziren preso ateratzeko, bai Italian, bai Frantziak estatuan, eta kasu honetan Madrilen, zen hori altxatzea baitzea, eta presoen gizon emakumeen presoak zeuden eskatzea, hain askatasuna eskatzea.
gertatu zena, Frankoren segida zela, eta horreitik jarri zuten kargoan, eta horrek suposatzen zuen, seguritate aldetik askoz zama handioa, eta beste orduan erakundeak erabakitzen du, eta pertsona hori, hau da, fasismoaren segida bezala izango zena, fasismoaren urrengo fasea prestatuko zuena, hori ere akabatzea, ez? Horrek suposatzen zuen arekoin. Zer suposatu zuen hori? Horrek. Kolpeaz, aparte noski, sistemari, golpeaz nola baiteko abiadura, askartzea abiadura, nik ez nuke esango bukaera, zen gaur egun 2005 horretan gaude. Baina garai hartan akzeleaz prozeso bat, eta beste alde batetik, jadanik buruzko epaiketakina hasi zen nazioartekotasun hori, esanaz hemen ez daude, ez gaude eta ez daude eta antifrankista zoilak. Ez, gu gara, kasu honetan, gu borrokatzen dugu Euskal Herrian askatasunen alde. Eta Madrilen fasistak izan, edo beste izen bateko etiketa, edo beste etiketa batzuek izan, baina gu Euskal Herriak herri nazio bezala dituen eskubideak onartzen duten oro guretzat etxaiak dira. Beraz, horregatik ez gira bakarrik antifrankistak. Izan Pepe edo Luis edo Juan, Madrilen izan, guretzat etxaiak ziren eskubide horiek onartzen ez ziren bitartean. Naizta argitasunik ez den ziega baten, ilunpetik ez dea hobeki ikusten, argi iturrianon. Aipatu duzu baita ere borroka armatu eta nahiko nuke honi buruz hitz egin, eta adibidez aipatzen da liburuan Madrilgo Rolando kafetegiko atentatua, albo kalteak izan ziren, propioki Dirección General de Seguridadeko polizien aurkako ekintza bat zen, baina baita ere bertako bizilagunak ere bat zeuden kafetegi honetan. Orduan, halako ekimen hauetan zalantza izaten zen borroka armatuaren baliagarritasunaz? Nik uste dut, lergailun erabiltzea eztabaida, hasieratik eztabaida sortzen zuen zerbait zen, hain zuzen, oso zaila zelako albo kalte horiek neurtzea eta ekiditzea horrek suposatzen zuenarekin. Zuk ezin duzu garai hartan ere gutxiago, helburu kosta la kosta helburua lortu bezala zen helburua. Ez, helburua zen helburu politiko bat. Eta noski, gaur egun, eta zoritxarrez historian horrela engerituko da, zonbait ekintza olakoak albokalteak izan zituztenak ez dakit zenbat egin zinela, eta historiak ez du itzeingo hain zuzen, zenbat eta zenbat egin ez ziren hain zuzen albokalte horiek ekiditeko. Naiz eta helburu garbiak izan, edo helburu garbi horiek lortzeko tartean zauden zalantza horiek nola izan ziren frenoa ekintza askok ez egitearen naiz eta helburua potoloa izan. Horrek esan nahi duenarekin. Hori ez da neurtuko. Punto. Hori horrela gertatzen da. Baina eztabaida gai zela noski. Zeren azken batean ondorioak atzera ezinak izan zitezken, kasu honetan zuek aipatu duzun eta Madrileko Rolando kafetegi horretan, eta zoritxarrez beste askotan gertatu izan dira bezala. Baita ere, liburuan asko azpimarratzen den elementua ere bada, borroka armatuaren zentzua beti dela politikoa. Honek ere, bereziki jakinikan, zer nolako gora berak dauden, eskatzen du bereziki burua oso hotz mantentzea. Nik esango nuke, nik behintzat ezagutu izan dudan garaietan, nik uste dut borroka armatua tresna politiko bezala erabiltzen duen militante orok, militantzia politikoaren soilik dabil, politiko, sozial edo sindikatuetan edo gazte movimentuetan edo emakume movimentuan dabilen edozin militante baino prestakuntza handiago izan behar duela. Hain zuzen,
eztabaida horiek oso latzak, gogorrak, gordinak, esango nuke, eta horren suportzen du prestakuntza izan behar dela. Hemen, etxai handina izan zen eta gaur egun da, beste prozeso batzuetan militarismoa ditzen zaiona. Hau da, ekintza egitea, ekintzaren gatik nola bait, ez? Nola bait, esaten du. Hori egiteko, formakuntza eta prestakuntza politikoa izan behar da, zer baino gehiago. Hori liburuan zehar, Josuk azpimarratzen du aspektu hori behin eta berriz. Formakuntza politiko sendoa izan behar da, eta hori oso garrantzitsua da. Ez dela beti horrela izan? Bai, nik topo indut nire bide militantean, gizonezko eta emakumezko militanteak, niri tripako mina ematen zidala ikustea bakarrik. Hain zuzen, zergatik, formakuntza nire iduriz, haiek ez zuten tokia erakundea bezalako erakunde baten. Hor, baita ere, noski borroka armaturako ezinbestekoak dira armak, eta agian hau bada, liburua irakurtzerako unean, arreta handia deitu dezaken kontuetako bat, nola lortzen ziren armak, baina hori irudikatu dezaken pertsona bat bada, nik Nagelin, nolakoa da bere gana heltzeko bida, eta nola aurkeztuko zen iguke bera? Espoliar da, Hori beste mundua da. Nazioarteko lanetan beste mundu bat oso, nik esango nuke, delikatua, zeren mundu horretan dabiltzan jente gehienek esango nuke polizia edo zerbitzu sekreto desberdinekin edo desberdinentzat lan egiten dute. Hori hala da. Behien modus vivendi esaten da bezala hori da. Nik ematen dizut hau, nik usten dizut hau egiten. Hori hala da. Horrezuk ematen diazu informazioa, nik usten dizkizut arma saltzen, hau eri ez, beste aiei. Europan ez, Afrikan, edo Asian, baina orduan hori horrela bintzen da. Orduan oso zaila zen, eta gure erakundeak izan ditu zenbait erroketak kasu horretan izan zituen horreitik. Infiltrazioak izan, eta orduan nik bezalako pertsona bategana heltzeko, hasieran mesfidantza dago. Hori da lehen gauza. Mesfidantza. Batzuetan dirua ematen duzu, gero ez duzu dirurik ikusten, ez armari ikusten, eta hori, desagertzen da jentea, desdakazu ezer. Beste batzuetan ez dago diru aurreatzen duzu, ez dago armarik, mila gauza gertatu ditezke. Eta hori, kasu horretan, Luxemburgoko pertsona bat izanik, da, uste bizirik dago oraindik, pertsonak bere eginkizunarekin zintzoa zen. Hau da, nik badakit, nik askoz garestiko saltzen dizkizuet tresna hauek, badakit, hau, dirua egiten duen, poltsioarako, baina egin egiten dut. Eta nik ez zaituztet saltuko poliziari. Hori, argita garbi, nik egiten dut hau gustatzen zaidalako. Adrenalina, mundu adrenalina eta dirua. Beraz, hori da, bere bizitzeko manera. Eta guri ondo zegokigun zergatik zen esaten zuena bete egiten zuen. Eta hori oso gutxi daude mundu horretan. Oso gutxi. Orduan, atxilotu zuten, ez zuen hitz bat ere esan poliziaren aurrean, egin zituen urteak, Frantziar Estatuan preso, eta ez zuen esan esan. Hor dago, adibidez, horako adibide gutxienetariko bat hori da, hain zuzen. Baita ere, aurkeztu zaituztegu, liburuaren protagonista eta idazle eta kazetari bezala Fernando, baina 1996an, okerrez banago, edo apur baldenago, topo egintzen duten Alkala Mekoko presondegian. Bai. Han ezagutu zinaten? Bai, pertsonalki, bai. Han Mekoko, bai, udan. Bera, justo hori, pasatu, eta zegoen kartzelan, eta, pues, bueno, ni atxilotu. Orduan, antopatu, nik, gainera, kasualitatez, nire lehenbiziko, esen, Mekon, bai, Mekoko lehenbiziko isolamentuko ziega zen, bera zegoen ziegan, bera gaixorik zegoen momentu horretan,
Orduan beste leku batera, enfermeriara eraman zuten. Ni egona nintzen isolamendu hori judiziala Andoni Murgarekin, Navalkarneron egon ginen, egun batzuk, ez dakit, 5 edo 6 egun, eta gero ja, ni Mekora, Andoni eraman zuten Sotora, eta, heldu nintzen ziega horretara, eta, dakit, sartu nintzen ziega baten, gara hartan, ez duzu ez ere ezagutzen, gainera bakarrik ezagutzen nun, Navalkarneroko ziega, eta zen desastre utz bat, hori zen eskorta, aurrengoa. Eta batean heldu nintzenan Mekora, eta gela bat, hori oso txukuna, oso zer dau. Eta gainera, egunkariko, ez dakit, igual, 6 edo 7, ez dakit. Han, pum, ondo jarrita, nor zegoen hemen. Eta gero ja arrunta batzuk, hasi ziren garrazika, ¿quién está ahí? ¿Quién ha llegado? Tal, hori, tipikoa. Eta esatzi daten, pues hau zegoen, eta horrein enfermerian dago. Orduan, kasualitatez, ni sartu nintzen bere zigara. Aipatu duzu egin egunkaria, baina zuek ezinaten, espetxe horretan egunkariaren irakurle bakarrak handikan ere, Igaro Zirolako Enrique Dorado eta Felipe Baio. Bai. Pentsatzen dut hau ikaragarrizko ez uste izan barko zula. Bai. Ara erurtzea, bazegon, nola da, sarrerako, ingreso zen? Ingreso zen. Hori, modulo bat, esartzen zituzten nolako jentea. Bai, polizia, funtzionarioak, alako jendea, normalean ez dute, edo ez dituzte sartzen modulo arruntetan. Beti dute, dago, okerez banago dago, kartzel bat funtzionarioen txat edo zegoen garai hartan, ez dakit. Beti daude aparte. Orduan, meko kumplimentoko eremuan zegoen ingresos, eta ingresosen zeuden, hori, funtzionarioak, poliziak, eta haien artean, bi hauek. Eta kasualitatea izan zen, gertatu zitzaidanan, Frantziar estatutik eraman dutenean, sartu ninduten erizindegian. Bai, enfermer, bai. Eta gau batez, etortzen dira matoiak eta funtzionariak eta recoja las cosas, eta eramaten naute isolamentura. Bai, berri isolamentura. Nik ez nekian zanatik. Hala izango da, eta berriro, Fernando esan bezala, izan nuen osasun arazoa zela eta ospitaletik ateran ninduten eta eraman ninduten berriro ere zaindegia da. Orduan, preso arrunta batzuk kontatu zidaten, zer gertatu. Zergatik ateran ninduten gabeko ez dakiz horretan handik. Eta kontatzen zidaten, irri egiten zuten, kontatzen zuten, aquí la han traído a Dorado, todo hostiao. Esaten zidaten, zer gertatu da horrek zuela mutilagun bat, eta mutilagun horrentzako bizita baimena askatu zuen, Eta ukatu zidaten. Eta orduan bera, horren kontra edo modulo horretan, Fernando ekipatu duen modulo horretan erdian jarri zen, biluztu zen, olioa bota zuen gainetik, eta esaten zen matoiei, ara venia por mi. Eta gauzki, matoiak nola machista izatez aparte homofoba direnez, saioan ziren, eta eman zizkioten, kristonak, eta handik hartu eta eraman zuten, hori erizaindegia. Ni nola nengoen erizaindegian ezitziguten pentsatzen. Eta presaka hartu. Eta hartu eta ni atean ninduten da bera sartu. Ni nengoen ziegan. Beraiek ziakin zuten bertan zenetela? Haiek, topo ingenun gubiok elkartzeko manera bat zegoen, eta hau zen modulo batean, eta ni bestean, ondoan. Itzen egiten genuen moduloan zulotik zen. Zulotik, bai. Eta orduan, bihar erizaindegian, eskatzen zuen medikuren gana irteera, nik ere bait, elkartzen ginen erizaindegian. Han egoteko, hitz egiteko, eta hola. Dalako batean, egun baten, gubiok gaudela, ikusten dugu Dorado bi funtzionarioekin. Gure parea, nola, eserita. Gu ikusi eta funtzionio esan zune alde egiteko batik. Orduan joan zen. Joan ziren jaisten, hasieran zuten jarrera oso, eske ziren bi tipo, bi katxarro. Izugarrezko. Bi katxarro, bera Dorado eta Baio, bi katxarro.
Balkarrizketa amaitze aldera gutxinaka nahiko nuke azken aipagai batean sakondu ere negoziaketen bueltan, horre Henridunant taldearekin biltzen hasi zinen, Josu, eta horre lehenbiziko bileran atentzioa ditu zizun Espainiar gobernuaren ordezkaria Jesus Egiburen izatea? Egia guk ez genekien hor etorriko zen, guk harremanak genituen kasu honetan HD-ekin, nazioz gobernuz kanpoko erakunde horrekin, Suizan kokatua den horrekin, haiek ere hasieran ez zekiten. Agertu zen Jesus, eta esan ziguten, hau da, ezagutzen dut, kasu Parlamentutik, Gasteizko. Bera parlamentuko burua zen, eta horrela besterik gabe. Orduan, alde baterik ez du ezagutu fizikoki, baina ez nekian zen nolako jarrera etortzen zen, ez? Eta, nik esango nuke, posgarria zela, nolabait, posgarria zela ikustea, jarrera bortitza, ezolako jarrera, kontrako jarrera batikin asiatik zetorren pertsona batez izatea. Euskal Herritarra izatea, ganaiz eta horrek gauza gutxi esan nahi duen, badakigu zer nolako gentiajea bizidan Euskal Herria. Eta, uste dut harremanak kasu honetan negoziaketa mai horietan izan zirela respetozkoa. Gero nik ez dakit. Nik kasu honetan errespetoa diot, espero dut nirekiko gauza bera izatea, baina kontu batzun zera, lehenko egunean hain zuzen, hain dela 2 egun, hain zuzen, Kronika Baskan egin dioten elkarrizketa batean, jartzen, nitaz egiten diote galdera bat, eta orduan erantzuten du nik erakundeko goitik bera oso fidel nintzela erakundearen eta orte ez nintzen zer aldentzen, baina gero pluralean hitz egiten du de fanatikos. Beste elkarrizketan Jesusek ez du olakorik esan, baina nik ez dakiat den kazetarien hori, edo berak esan dakoa. Baina fanatiko batzu pluralean hitz egiten du, beraz, pluralean nola galdera berean den, pentsa dezaket, nirekin ari dela ere bai, ez? Eta egia esateko, bere jarrera, nik beraiekin bilkura pila genituen, eta etzen hori, berak defenditzen zuen, bere oinarrizko, behaien oinarrizko printzipioak, eta beraiek naiz eta hasieran, behaiek etzekiten, eta Jesus gutxiago indik, nolabait, mai horretan tiroak nondik joango ziren, ez tiroa ez dut zentzun negatiboan erraten, ez gauzak nahaztu gabe. Alderantzizko jarrera egon zirelako. Uste dut, berak bilkura bakoitzean ondo hartzen zela gauza nondik nora zijoazten. Hain zuzen, egin genuen lehen bileran, berak etzakan inundikan inora ezer landua. Gogatzen dut, izan zela hotel batean, Ginebrako hotel hori, olako hotel handi horietan egiten diren normalean. Nun eta Ginebran lantokitako bilkurak, bankoetako bilkurak eta goaten ziren pizarra. Ez da pizarra. Zian pizarra txuria. Paperezko gauzak. Idatzi eta kentzen dituzu. Eta galako batean altxatu nintzen, eta nik buruan eukan proiektu guztia, da fase 0 fasea, zertan datzan, lehen fasea, eta abar, ez? Gu gaude 0 fasean, da guk jarri behar gure lana da, harriak jartzea, negoziak eta prozesu honen harriak jartzea, eta diren artean behar dugu, eta hori pasatzen baldin badugu, sartuko da lehen fasean, gatazkan ondorioak ez zabiatu beharko ditugu, agian maila aldatu beharko da, eta horako gauza dut. Eta, berak esan ziren, hostia, txarutzekoa da, zen nik, enakan ez da, idearik ere, joan zen borunate honekin, baina idearik, bez? Nundik heldu. Hori izateko, ez? Horregaitik, lehenko gunean, elkarrizketan hori txokatu dizidan, ez zaten, ez un fanatiko. Ez zitzaion gustatuko berari esatea nire aldetik, ez dut esango, baina ez zitzaion gustatuko esatea, pues que es un miembro del Partido Socialista, pero que esaten duen bezala, betianik izan dena, baina un ultranacionalista español. Bera entzako Espainian gaude. Ez diot esango.
hori ez da, errespetoz izan ditut berarekin harremanak, eta errespetoz hitz egingo diot ere, berarekingatik galdetzen diote bakoitzean, baina bueno, hori da. Hor, bazen ere, ezberdintasun bat, negoziaketa horietan, berak zuzeneko harremana zeukala bere kideekin, zuk ez, eta hor zuzendaritzari eramantzen nion, hor bertan, negoziaketa horietan aipaturikoa. Horrekaso batzuetan gertatzen zen egoera zen konplexuagoa zela etxeko eztabaida. Bai, ez da ematen. Bertan ez da ematen etxekoekin eztabaida. Berak altzatzen zen, bukatzen zen bilkura, hartzen zuen telefonoa, deitzen zion Rubalcabari, Rubalcaba baizen hortaz arduratzen zena, eta kontatzen zion. Da, berak jadanik, bertan, etortzen alzen handiko ordu erdira, handiko ordu betera, que Rubalcaba me ha dicho no sé qué, o me han dicho que no están de acuerdo, ez duke egituko manera, bilduko gara bihar da eztabaidatuko dugu. Gure aletik etxekoekin ikesaten duan bezala noski ez zeolako harremanik. Ordan egin behar zenuen, kasu honetan nik egin behar nuen, Frantziar esatuko beste toki batera joan, janik aldez aurretik jarriteko itzorrutara eta bar, eta han eztabaidatu. Horrek suposatzen duenarekin, ez? Ni heltzen naiz aurrekari batekin egindako lan mardula, bilkura askotako emaitza, eta nik uste nuen gainera bide honetik egin duan zela. Negoziaketa prozesu bat, zuk ez badakazu negoziaketa prozesu baten, zer den negoziaketa prozesua, gertatuko zitzaiguna garai hartan. Hori da uste dut gertatzen zena zuzendaritzaren kasuan erakundaren zuzendaritzaren ez zaudela parametro horietan. Eta parametro horietan ez zaudenean, aurrean dakasun edozin akordio proposamen hori akatsak aterako dizkiozu esker eskuinetik. Eta hor baita, 2006 urtean, hor jotea erabaki zenuen, pentsatzen dut erabaki gogorra izango zela, baina gero ostera ere, akaso deskonexioa deitu aldiogun horretan jakintzen nuen, ostera, haieten bake konferentzia izango zela, nolako izan zen, honen berri jakitea? Ni esan behar dut, 2006ko horren zergatia desadostasuna da, nire sartuko zehazpenetan, baina eta egin beharra bai, ala bai, bi aukera nituelako. Hau da, edo segitzen dute erakundeko militante bezala, eta ikusita erakundean nola funtzionatzen duen, zentralismo demokratikoa delako horren bidetik, orduan, segitzen badut erakundean, nik pentsatzen dudanaren kontra, egon barko naiz militante bezala, agintzen diaten egiten, edo joaten naiz, eta hori da. Nik nire burua segitzen dut izaten nazio eta sozial askapenerako mugimenduko partaidea, baina klandestinitatean egonik bakarrik, nire munduan bakarrik. Eta kasu horretan nik aipatzen dituan eztabaida prozesua, ematen den eztabaida prozesua Ezker Abertzaleen barruan, nik dakizkit gauzak zeharka esaten da mesela, eta berandu, eta gauzak egina daudenean. Eta horregatik heltzen zaidana, haieteko, nolabaiteko bide horri aietera heltzen den bide horri, momentuko gobernuaren jarrera, erakundearen jarrera, nazio askapenerako jarrera, eta hori heltzen zaizkit, esaten da, baina sukaldea eginda dagoenean. Kasu horretan. Eta bai, eta proposamen bat egiten diate, eta nik parametro horietan esaten dut, ados nago nik nire ekarpena egiteko besterik gabe. Orduan oslora. Hori da, eta intzuzen, Norvegiako egonaldi horretaz, zuk Fernando aipatzen duzuna da, azalpena apalegia dela. Nik uste dut ez dudala esaten hori Osloko edori, baizik eta orokorrean. Hori da, Josuk hitz egiten duenean horretaz, eta hori berak beti orain bezala esaten du hori bere ekarpena saiatu dela egiten beti eta hau eta bestela. Orduan, horrezegatik nik testuinguru horretan esaten dut, nire ustez nahiko
apala dela, zeren bera egon da, prozeso, pues bueno, ja azten bagara Argeliako elkarrizketetan, pues bueno, zuan ja justo atxilotu ba, momentu horretan, justo zuetena, eta 2 egun beranduago atxilotu zuten, hori nahiko adierazgarria da. Baina, karo, baina zu egon zinen lehenago tal, eta zeuden mugitzen, testuinguru horretan, karo, zirkulaziotik kanpo kendu zuten hori, beste paper zuenean. Gero, urrengoan, horrezegatik nik esaten dut, berak beti esaten du, como que, bueno, que bera egin du bere ekarpena, alduen moduan, baina nik esaten du hori, nire ustez apalagi, porque... Nik hori pentsatzen dut. Bai, militante bezala zauden, eta gero azken fasean, ez militante bezala, bai nazio askapenerako militante bezala, egiten duzu zure ekarpentsoa, egiten duzu dakizuna egiten, eta bueno, harremana horietan, nazioarteko lan horietan, nolabaiteko hori, bide bat, luze bat egin duanez, baitut nolabaiteko gakotzen artean gaitasun batzu jenteekin harremanak izateko eta bueno, hori da garatu dudana prozesu horietan. Zentzu horretan ere, azkenik, jakineko nuke, sentitzen duzu Euskal Herriko historia garaikidean zure arrasta gondenikan? Etxaiaren kasu egiten badio, bai. Ez hori txarrez, ez? Fernando Guztego esaten duen bezala, mitoa etxaiak montatu dut, orduan mitoa montatzen dute, desmontatzerakoan, orduan bere garaikurra beraiek jartzeko, ez? Baina nik uste dut, beste milakada gizon eta emakume militanteekin egin dut, eta nik gauza bera egin dut, ahaldudana egitea, gure borroka prozeso, luzea izango den borroka prozeso honetan, oraindik orain, eta besterik ez, harritxo bat jartzeena bide luze horietan, aholku bakarra eman ez gainera. Galtzen diran borroka dira egiten ez direnak. Eta badago esaldi bat, nire egiten duana, Miguel Castresek esaten zuen, eta aspaldiko elkarrizketa batean, elkarrizketa zahar batean, esaten zuen, gaztelera esaten zuen berak. Borrokatzea irabaztea da. Borrokatzea bakarri irabazten gaude. Etxaiak hori nahi du, ez borrokatzea. Aholku bakarra da bizitzan, eta gurea lotua nola dagoen, ezin dugu bereiztu, bizitzan, eta daramagun bide luze horretan borrokatu. Eta hori da. Eta bukatzeko, badago beste gauzatxo bat liburuarekin eta Fernandoekin lotuta. Nire tipako baina ematen dit, ikusten denean, nire izena liburua nolako izkiekin eta Fernandona txikia. Hain zuzen, lana berak egin duenean. Hori da, nolabait gutxi estea langile eta egileren horretan. Ez dakit horrean hori normala izango den edo ez, baina nik hori ez dut horrela ikusten dut bintzat. Ni tresna bat, hori, transmisioa lan horretan laguntzeko. Ez darik ez. Hemendikan gomendatuko diogu gure entzulei eta irakorlei ardezatela liburua, kontakizun paregabea delako, Josi Urrutiko Etxea eta Fernando Alonso. Esker mila, goiz honetan zuen denbora eskaintzeagatik. Esker mila zuei eta entzulei. Txikia zuen da izena, bera gizon osoa izan arren, mendizabal sasertaren urrena, bia txiki bizkor eta lerren, zazeta itzen dudarien aurrean, mendizabal izaigu bakarri, baina bie daukate herri osoa, atzona gaurreien atzekin. Euskarirentzat indiretan gorputzan arantzaz beterik. Arroa ditan tauri itxasoa, talien betiko loa, betiko kantaza. Geroari ezaio kolatu eta
Bi emakumetik batek indarkeria fisiko, sexual edo psikologikoa jasan du Euskadin. Ez da zure arazoa soilik, gurea ere bada. Azaroak 25, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Emakunde, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta Eudel. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen. Badator Hernani komik. Hernaniko zer? Victor Hugoren drama historiko ospetsua? Iraultza erromantikoaren leherketa markatu baitzuen. Honako honek erromantikotik bazeukan bai, baina dramatik gutxi. Izen bereko Giuseppe Verdiren konposizio arrakastatsua bestela? Venezian estreinatua, historiako lehendabiziko opera grabatua izan dun. Otz. Ze hostia ospatuko da orduan azaroaren 21 eta 22an Hernaniko atsegindegi plazan. Jakin nahi, tira. Hernani komik, 4. edizioa aurten. Aurkezpenak, erakusketa, azoka, kontzertuak, zirriborroka, bertso marrazki afaria, sariketa, latza. Zatoz, zu ere, Hernanin azaroaren 21 eta 22an. Antolatzailea, Hernaniko udala. Asteburu honetan kioskoetan gararekin, Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia, Fernando Alonsoren liburua, garak argitaratua. Bizialdi oso bateko memoria politikoak, militantzia, nazioarteko harremanak, jazarpena, espetxea, jarduera instituzionala, negoziazioak, etaren azken agiria. Gaur arte ez ezagunak diren hainbat pasadizo txiki eta gertaera handi. Argazkiekin ilustratua, euskara hutsean. Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia. Asteburu honetan, kioskoetan, gararekin. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Hiru minutu, goizeko 10 gutxi izan daitezen eta gaurkoan ezoiko tarte eskaini diogu elkarrizketari. Josu Urrutikoetxea eta Fernando Alonso izan ditugu. Josu Urrutikoetxea belaunaldien arteko katebegia liburua dela eta esandakoi buruzko analisia egingo dugu ondorengo minutuetan Eguzki Urteaga soziologoarekin eta baita Mikel Urdangarin filosofoarekin. Egunon, zer moduz? Egunon. Bueno, asteko transmisioa bera aldarrikatu digute Urrutikoetxea eta Alonsok. Aurrerapena ere badago naiz.eusen eta elkarrizketa entzun berritan, Euskal Herrian jakine dugu ea transmisioa konplexuagoa ote den eta hain zuzen ere nola egin dugun elkarrizketan alderaketa Irlandako irarekin. Eguzkizuk hau nola ikusten duzu? Ona da, transmisio politikoan gabezia handiak izan direla, ez bakarrik azken bi belaunaldiei begira, nik esango nuke Euskal Herrian frankismoko garaitik onera ere transmisioan eten batzuk izan dira, eta ez naiz soilikari instituzioek, hezkuntza sistemak edo alderdi politikoen jardunari, baizik eta familia bakoitzaren baitan ere, ez da nahita nahi ez, eta sistematikoki transmititu norberak bizi izan duena eta historia modu zabalago batean, ez? Eta nik hori ikusten dut nire ikasleekin unibertsitatean, 20 urte inguru dituzte, eta harritzen nagoena da, zer nolako ezagutza gutxi duten, azken hamarkadetan gertatutakoari buruz, eta orduan nik galdetzen diet, gai horiek aipatzen dituzten, bereien gurasuekin eta itonamonekin, eta kasu gehientsuenetan ez dute aipatu, eta horrek eragiten du, azken finean, kultura historiko eta historia familiarra bera ere alde batera geratzen dela eta horrek zinbestean ondorioa dauzka etorkizunari begira. Dela gutxi, Samara Belteke hain zuzen ere honen bueltako doktore tesia egin du eta bera elkarrizketatzeko aukera izan nuen eta berak aipatzen zuen transmisioaren bueltan
egiturazko muga batzuk zeudela, eta tartean bi azpimarratuko nituzke, ez? Eta usteet, neurri batean, liburu honek eta elkarrizketa honek hoiei aurre egiteko tresna interesgarri bat eskaintzen duela. Alde batetik, gatazkaren bueltako kontakizunak violentzia fisikoan zentratzen direla oso nagusiki, eta horrek bestelako bizipenak, elkarrizketan bertan aipatu diren xehetasun, anekdota, testuingurak eta historikoak eta bestelako guztiak, bigarren plano baten uzten dituela, eta horrek hainbat bizipen bigarren plano baten uzten dituela, bereziki, esango dugu, ez? Gatazka horren baitan, ezkerreko independentismoaren bueltan kokatu izan du diren sektorenak, baina baita, tartean etaren violentzia sufritu dutenenak ere, hau da, violentzia fisikoan eraba zentratzen dela, eta horrek asko mugatzen duela eztabaida, eta beste alde batetik, eta uste hau ere interesgarria dela, badirudiela, gatazka ulertzea baino, gatazka irakaspen moral multzo bat bailitzan horren bueltako kontakizun edo epai jakin bat helaraztea dela helburua, ez? Eta etengabe adibidez azpimarratzen da, Euskal Herrian borroka armatua martxan jarri izan 20. mendeko bigarren erdialdean, guztiz zentzugabea zela, anakronikoa, absurdoa, eta horrek ekartzen duela, paradoxa bat, eta dela ikasleek edo gazteek pentsa ezaketela. Absurdoa balin bada nik zertarako ikasiko dut hau. Hau da, zentzugabe balin bada ez badu inolako zentzurik izan, zertarako ikasiko dut hau. Hain zuten ere horrek, interesa sortu baino itzali egiten duela, eta horren aurrean iruditzen zait, liburu honek eta gaurko elkarrizketa honek, hain zuzen ere, violentzia fisikoa zarago askoz ere testuinguru zabalago bat eskaintzen digula, eta bi, hain zuzen ere gainaz berak esaten du, ez? Transmisioa ekarpen gisa, ez epikatik, baizik eta ekarpen gisa planteatuta, honek sortzen du interes bat, sortzen ditu galderak, sortzen ditu eztabaida eraikitzaileak, eta zentzu hortan, sekulako, tresna iruditzen zait, transmisio hori egite aldera. Akaso irudi hori sortzearen adibide argienetako bat, izan diteke elkarrizketan bertan aipatu dugun Josu Ternera izen ordea, polizia Espainiarra jarritako ez izena dela gogorakarri digu Urrutiko etxeak, eta ezagite, errelatuaren borrokak pertsona bat zirri borratu dezake, Mikel? Batzuetan, ez, badirudi, pertsona jakin batzuek ordezkatzen dutela, bere izenez Aragako, izan daiteke kasu hontan, ez, Josu Ternera ez izenaren bitartez eraikin duten terroristaren figura hori, garaikur modura orain ere aurkeztu nahi dutena, edo ikuspegi askatzaile batetik, liburu hontan bertan ere, eta hasieran aipatzen zuten, ez, Fernandok eta Josuk berak, eta bereziki Fernandok, Josuren bizitzak, ibilbideak ere, bere partikulartasunaren baitan balin bada ere ordezkatzen du, edo nolabait isladatzen du, belaunaldi oso baten, edo belaunaldi ezberdinen ibilbide, autu, goraberak ere, ez? Ez ditu denak ordezkatzen, baina, nolabait balio digu, nolabait, bere bizipen partikularrez Aragoko kontakizun bat egiteko, ez? Eta, hor kontua da, esan dudana, ez? Hain zuzen ere, eta hor argi eta garbi, ez? Garaikur eta Terneraren, eta hor oso kurioso ezen, ez? Jordi Eboleren elkarrezketa etorriko zaigu askori gogora, eta ark titularrera, ez? Izenburura bertara ere eraman zuen, ez? No me llames Ternera, no me llames, baina etengabe hori da azpimarratu nahi dena, horren bitartez irudi jakin bat eraikin nahi da, eta zein da irudi hori, terrorista irrazional batena, ez? Ternera bat bailitzan jokatzen duenaren irudi hori da elikatu nahi dena, ez? Eta hain zuzen ere, uste talako kontakizunek, testuinguru batean kokatzen dutela, kide ezberdinek, tartean etako kide ezberdinek egin dituzten autuak, egin dituzten gogoetak, egin dituzten apustu ezberdinak, eta gero ados egon zaitezke, edo ez, edo hor ez da oso interesgarri eta potolo bat irekitzen da, baina ez duen ere interesgarria da, balako klitxez aratago entzutea, eta hori dena bildu eta jasotzea, eta zentu hortan, usteet, hain zuen ere, akaso, Fernandok aipatzen zuen horri heldu behar diogula, ez? Eta da, bere figura eta bere ibilbidea, neurri baten kakotxe artean aitzaki bezala hartuta,
ba, bueno, belaunaldi ezberdinen ibilbideak ulertzeko, eta uste zentzu hortan ahalegin hori egin beharko dela. Bai, aipatzen zuen, erabili dut, eta guzti, aipatzen zuen Fernandok. Eguzki, zu nola ikusten duzu? Nik esango nuke eta azpimarratu nahi nuke Josu Urrutikoetxearen irudi publikoa nahiko diferentea dela Espainiar estatuan eta Frantses estatuan. Espainiar estatuan beti joera dago itzultzeko lehendabiziko urteetara eta ukan zuen ardurei lotua, eta orduan Josu Terneraren referentzia hortik dator, eta orduan joera dago animalizatzeko, Ternera hitza bera, borroka armatuari eta bere episodiorik odoltsuei lotzeko, eta horren bitartez lortu nahi dena da kriminalizatzea, despolitizatzea eta deslegitimatzea. Frantses estatuari dagokionez gehiago pertzibitzen da Josu Urrutikoetxea bake prozesuari lotuta. Eta hor gogoratu behar da, bai 2006-2007ko saiakera izan zelarik, zerrenako rola jokatu zuen besteak beste Ginebran izan ziren negoziaketetan, gero gogoratu behar da, Aieteren konferentziaren ostean, eta hori gerora jakintzen, bazegoela konpromiso bat Zapateroren gobernuaren artean eta ETAren artean, behin Aieten iragarrita eta bere jarduera armatua bukatzen zuela, gero Oslora bidaliko zituztela bai gobernuak eta bai ETAk delegazio bat, eta ETAk preseski delegazio bat bidali zuen, eta delegazio horretako ordezkarietariko bat izan zen Josu Urrutikoetxea bera. Gertatzen da hortik hilabetera hauteskunde generalak izan ziren, Alderdi Popularrak irabazi zituen, eta Rajoyren gobernuak esan zuen bera etzela konprometitua sentitu Zapaterok hartutako engaiamentuekin, eta horren ondorioz, Espainiako gobernuak ez zuen delegaziorik bidali Oslora, eta hainbat hilabetez Josu etako gainontzeko ordezkariak bertan geratu ziren, eta ikusirik gobernu zentralak ez zuela inor bidaltzen, berriz ere Frantziara edota Euskal Herrira itzuli behar izan zuten. Eta gero, gogoratu behar da, Arnagaren bezperan, zernolako deklarazioa irakurri zuen Josu Urrutikoetxeak. Beraz, nik esango nuke, Frantses estatuari dagokionez, eta hori egia da bai komunikabideetan, bai klase politikoan, bai instituzioek, eta bai eta gobernu frantsesak daukan jarrerari dagokionez, Josu Urrutikoetxea gehiago asoziatzen da bake prozesuari eta bakea berriz ere ezartzeari, ez eta borroka armatuari berari. Eta orduan oso deigarria egiten zait azkenean zerrenako diferentziak dauden Espainiar komunikabideak eta klase politikoak eta Frantziako komunikabide eta klase politikoak nola ikusten duten bere figura bera. Hitz egin dugu elkarrizketan borroka armatuari buruz, baita albo kaltei buruz, galdetu diogu Josu Urrutikoetxeari, ea zalantzan uzten zuten albo kalte hauek borroka armatuaren baliagarritasuna, eta honen bueltako ikuspuntuaz ere galdetu beharra dizuet, Eguzki? Ez dut elkarrizketa bere osotasunean entzuteko aukerarik izan, baina nik esango nuke Josu Urrutikoetxeak ordezkatzen duela azken hamarkada luzeetan zernolako borroka garatu den. Gogoratu behar da Josu Urrutikoetxea etan sartu zela oso gazte, eta geroztik oso ardura ezberdinak izan dituela bai etaren baitan, eta bai esango nuke Ezker Abertzalearen baitan, gogoratu ezagun Euskal Herritarrokeko diputatu izan zela Gasteizeko legebiltzarrean, baina gero etaren baitan ere ardura militarrak izateaz aparte ere, batez ere negoziaketa prozesuetan izugarrizko presentzia eta garrantzia izan zuen, eta nik esango nuke nahiko profil dialogantea eta negoziatzeko eskarmentua eta gaitasuna izan zuela. Eta horren adibiderik esanguratsuena izan zen 2006-2007ko negoziaketa prozesua izan zelarik, lehenengo Ginebran eta gero jarraitu zuelarik Noruegan. Bera izan zen bitartean etako interlokutore, azken finean hor bazegoen dialogo bat, eta Egurenek berak ere kontatu egiten du hori, eta bazegoen kapazitate bat, azken finean, aurrera pausoak emateko. Gogoratu behar da, 2006-2007ko negoziaketak izan zelarik, aldez aurretik
Anoetako deklarazioa izan zenari 2004an, bi mailen estrategia garatu zen, alde batetik eta gobernu zentralak negoziatu behar zituzten gatazkaren ondorioak, eta beste aldetik Loiolan Hego Euskal Herriko alderdiek batu behar ziren aterabide politiko bat aurkitze aldera, ez? Eta eskema hori, eta bi mailen eskema hori mantendu egin zen eta respetatu egin zen, Josu Urrutikoetxea bera negoziatzaile izan zen bitartean, zer gertatzen da, gero momentu batean, berak utzi egin zion representantea izateari, Thierryk hartu zuen bere tokia, eta hortik landaia egoerak okerrera egin zuen momentu horretan. Orduan, nik esango nuke, negoziak eta prozesu ezberdinetan paper oso garrantzitsua jokatu du, oso jarrera eraikitzailea izan du, eta saiatu da azken finean akordioetara iristen. Eta nik esango nuke, eta hori egia gatazka guztietan, bakea egiten dutenak dira kasu gehientsuenetan aldez aurretik gerra egin zutenak. Eta hori egia da ez, Palestinaren kasuan, ikusten badu Yitzhak Rabin izan zen aldez aurretik Armada Israeldarreko generala, eta Arafat izan zen OLP-ko burua, eta goretu ezagun, OLP-ek prokarmatua praktikatu zuela 1987 geroztik. Beraz, nik uste dut Josu Urrutikoetxeak hori ordezkatzen duela. Bai, guztiz bat nator horretan, ez? Eta, eguzkik aipatu dituen bezala hor mugarri oso garrantzitsua du, ez? Suizako negoziaketak, Oslo, Arnaga, eta horre azpimarratzekoa da, ez? Justo aurrekoan garan bertan eratera zen, liburuaren spoiler txiki bat, edo aurrerapen txiki bat, eta bertan kontatzen zen, berari proposamena egin ziotenean, ahotsa eta gorputza jarri ziezaio, Marisol Iparragirrerekin batera, etaren azken adierazpen horri, horrek zer nolako berak gaur aipatu ditu zama historiko eta zama pertsonal zekartzen, ez da? Alde batetik, zaila zelako, ez? Nola baite, inbeste milaka Euskal Herritar pasadiren erakunde baten izenean hitz egitea, eta beste alde batetik, horrek arrisku pertsonalak ere ekartzek izkiolokelako, eta ondoren, zoritxarrez, ekarri dizkiolako, ez? Eta uste zentzu hortan, azpimarratzekoa dela, alako, ataka zail edo alako erronken aurrean, erakutsitako eskuzabaltasuna, ez delako errexia momentu baten berak aipatu du, ez? Gauza pertsonal guztien gainetik edo lako zebat aipatu du, erraz esaten da edo erraz idazten da, baina horrek sekulako kostua dakartzka. Eta gero badago netzat beste elementu bat oso interesgarria dena, ez? Eta da klandestinitatea. Hemen aipatu da, zertxo bait, uste dut Euskal Herriko gatazkaren kontakizunean hor badagoela hutsune bat. Askotan, akaso klandestinitatea eta klandestinitatean dagoenaren irudi hori oso mitifikatuta izan da, edo izan dugu, edo hor topiko-tipiko batzuk akaso aizatu dira, baina uste dut hor pixkanaka eta horrek badauka arazo bat, eta da oraindik orain Estatu Espainolak gerraren logikan jarraitzen duela, oraindik orain garai eta galtzaileen eskema batean jarraitzen duela, oraindik orain, este baterako Josu Urrutikoetxea auziperatu behar duela, eta auziperatu nahi duela barkatu, eta beste hainbat Euskal Herritar ere bai, eta ondorioz ezin direla gauza asko kontatu, ez? Baina uste hor, badagola, asko dagola kontatzeko, ez? Gogoan dut, behin Latinoamerikako novela bat irakurtzen ari nintzela, bertan kubatar batek esaten zuela, klandestinitatean 6 hilabete pasatzeak sekulako ondorio psikologiko eta sozialak eragiten zituela, ez? Hemen Euskal Herritar askok 6 hilabete, baino bastantez gehiago pasatu dituzte, ez? Horrek, ze eragin sozial, psikologiko ditu, nola bizi edo biziraun daiteke hortan, adibidez, klandestinitatean jende bat zegoen bitartean, beraien ingurukoak, demagun anaiarrebak, hile egin dira, edo gurasoak, edo aitona monak, hori nola bizi daiteke, mesfidantza etengabe horretan, ez, identitate faltsu batekin nola bizi da bat, nola garatzen dira familia eta lagun harremanak, horrek ingurukoengan ere ze eragin du, ez? Marikita Tamborinen biziek iraun liburua irakurri dut orain dela gutxi, esan izugarri inpaktatu nau, sekulako liburua iruditu zait. Ostra, eta sekulako testigantza da, ez?
hori dena uste, bueno, hemen zenbait ñabardura, zenbait xetasun kontatu dira, eta oso interesgarriak iruditu zaizkit, baina uste hor asko dagoela kontatzeko herri honen historiaren parte ere badelako. Eta baita negoziak eta ere aipatu dugu, eta akaso parekotasun bat edo egin genezake, zazki, Peio Alkantarilla ere elkarrizketatu genuen, eta berak ere aipatzen zuen, horre Txilarren gauzatzen ziren elkarrizketei dagokienez, errezena bazela beti maitikan altxatzea eta joatea, eta konplexuena ere bazela, horre etxean izan beharreko eztabaida, barne eztabaida horiek, Josu Urrutiko etxeari ere zen termino berdinetan ere galdetu genion, barneko elkarrizketa eta barneko eztabaida hauek, zuentzat ere akaso hau izango litzateke konplexuena guzki? Negoziak eta prozesu horiek oso konplexuak dira, zeren zu izan zintezke erakunde armatu bateko ordezkari eta zu prestutasun bat erakutsi dezakezu, are gehiago kontutan izanik borroka armatuak zernoko kostuak dauzkan, eta lehen Mikelek aipatu du, kostu personalak, familiarrak, eta Josu Urrutiko etxeak seme-alabak izan da, eta Goitz Urrutiko etxean ere adinekoa eta ikastolako laguna da, eta gaur egun berekin harremana daukat, eta badakit, bazken finean egoera horrek zernoko inpaktua eta eragina daukan, familian, seme-alaben eziketan, eraikuntza pertsonalean, eta orduan preseski Josu Urrutiko etxeak ezagutu du hori guztia, bizi izan du, eta orduan gerra esperimentatu duten pertsonak preseski badute prestutasun handiago bat akordioetara iristeko, ohartzen baitira azken finean, kostua oso handia dela eta sufrimentua oso handia dela. Eta orduan Josu Urrutiko etxeak azken finean prestutasun hori erakutsi du, heldutasun hori eta pragmatismo hori ere bai. Eta borontate irmo bat akordioetara iristeko eta soluzioa aurkitu ahal izateko, preseski urrengo generazioei beste panorama bat uzteko, zeren uste dut hori dela konstante bat eta obsesio bat gerra ezagutu duten pertsonen partetik, preseski nahi diotela beste etorkizun bat eta etorkizun oparoago bat eskaini generazio berriei. Eta orduan, noski, horrek suposatzen du negoziaketa prozesuan, eta hori ikusi zen oso ondo 2006-2007ko negoziaketa horietan, berak prestutasun bat erakutsi zezaken akordioetara iristeko, baina gero akordio hori gero saldu behar duzu erakundearen baitan. Eta erakundearen baitan, posizionamentu diferenteak egon daitezke. Eta egon daiteke sektore bat ez dagoena prest, pauso horiek emateko. Eta orduan, maiz zailtasun handiagoa izaten da gero akordio hori etxe barruan saltzerako orduan, eta konsenso bat lortzerako orduan. Beti ere, jakinda, helburua dela erakundeen barnezatik eta ebitatzea. Eta horrek zaildu egiten du asko ekuazioa, uste dut bai etaren historia, baina gero ere Ezker Abertzalearen baitan, eta hori ikusi zen 2010-2011ko bake prozesua edo gutxienez negoziaketa edo aurrerapen fase hori aurrera emantzelarik, helburua zen barne batasuna mantentzea. Eta horrek suposatzen du pausoak ematen direla, baina pausoak mantsoago ematen direla, denbora gehiago behar dela, jendea konbentzitu behar dela, eta jende guztiak ez dituela pausoak ritmo berean ematen, eta horrek zaildu egiten du asko prozesua, baina iruditzen zait funtsezko elementua dela konplexutasun hori aintzat hartzea. Mikel, minutu bat. Bai, guztiz bat nator, eta hor, barne negoziak eta beste, beste liburu bat, oso esanguratxoa, Ekarri armak, Imanol Muruak idatzi zuena, eta hor kontatzen dira xetasunak, ez? Eta hor nik uste azpimarratzekoa dela, transatlantikoaren metafora asko erabili zen, transatlantiko horren bira hori kolektiboki eta era bateratu baten egiteko apustu hori, horren baitan erakutsitako eskuzabaltasun hori eta lortutako efikazia hori, ez? Uste esate baterako beste hainbat esperientzia kontan hartzen balin baditugu, kontan izan da gaineraz, kasu hontan, etzela egon ofizialki behintzat, gero naiz eta Osloko maila eta bestelako egon ziren, baina horre ere etzan egon, ez? Negoziak eta prozesu esango dugu, ez? Homologaturik,
edo, publikoki behintzate onarturik, uste etzela bat ere erresa eta lortu zela transatlantiko horri kolektiboki eta era bateratu batean bira ematea eta uste hori ere balioan jartzeko elementua dela. Hementxen utziko dugu analisi maila eta zuzenketa batekin. Pello Alkantarilla aipatu dut, ez? Pello Rubio da, Txillarreko maizterra. Eta guzti hauek aipatuta, eskerrak, goizonetan gurean izateatik, Mikel Urdangarin eta baita zuri ere guzki urtea, nahi duzuen arte. Berdin. Zue mi esker. Goizeko 10 dira Elgoibarko Morkaiko mendiaren gaineko gurutzea eraitsi dute astearte goizalde honetan, azaroaren 20 bi egun faltan, Gipuzkoako herria inguratzen duen paisaia aldatu zudalak, oraingoz ez du adierazpenik egin. Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon Pei eta egunon entzuleok, 1926ko gerra amaitzean eraiki zuten gurutzea, Carlos Borboikoa eta Orlean Salferezaren oroimenez. Juan Carlos Borboikoaren osaba zen eta Morkaikon hil zen Gipuzkoan aurrera egin nahian zebiltzan erreketen tropetako kide zenean. 2014an Elgoibarko udalak simbologia frankista hiritik kendu zuela iragarri zuen, baina gurutzea mantentzea argudiatu zuen, herritarrek monumentu horren irakurketa desberdina egiten dutelako eta ez duelako frankismoarekin identifikatzen. Beraz, uste izan zuten etzela beharrezkoa ura kentzea. Urte batzuk geroago, 2019an Gogora Institutuak gurutzea sartu zuen simbologia frankista Arabatik, Bizkaitik eta Gipuzkoatik kentzeari buruzko txostenean resignifikazio zain zegoela azpimarratuz. Gurutzea Pedro Muguruz arkitektoak eraiki zuen, bere kurrikulumean Bilboko bihotz sakratua, Urgulleko Kristoa edo Kuelgamuroseko erorien arana aurkezten dituelarik. Muguruzak urte luzez izan zuen etorbide bat Gipuzkoako herrian eta izen aldaketa izan zen urteetan zehar eztabaidagai. Behin betiko aldaketa 2022an iritsi zen. Halere jada ez da ikusten Elgoibar inguratzen duen paisaia menditsuan. Eta gizon bat atxilotu dute Angelun bikotekidea eta haren anaia harrapatzeagatik. Emakumea egoera kritikoan eraman zuten igandean Baionako ospitalera eta hobera egin du. Southwestek jakinarazi duenez, gertaera igandean izan zen, arratsaldeko 5etan Charles Carrereko biribilgunean furgoneta batek 2 pertsona harrapatu zituen. Emakumea larri ebakuatu zuten, traumatismo kraneoentzefalikoa eta umero haustura zituela eta hobera egin zuen ostera. Anaiak zauri arinak zituen, aurpegiko eta masailezurreko lesioekin. Dirudienez, harrapaketaren egileak, biktimaren bikotekideak indarkeriaz eta nahita erasotu zituen 2 pertsonak oinezkoen pasabide bat zeharkatzen ari zirela. Fiskaltzak baieztatu egin du indarkeria matxistagatik aurrekariak dituen gizona atxilotu dutela eta hilketa saiakera egotzi diola. Eta bestale autobaten gidaria hilda astelehen honetan N104 errepidean Matauku kontzejuan Gasteizen. Segurtasun sailak jakinarazi duenez, istripua astelehen arratsaldeko 5:00 aldera gertatu zen, 2 ibilgailuek aurrez aurre talka egin zutenean. Gidarietako bat autobarruan harrapatuta geratu zen eta suhiltzaile talde batek erreskatatu behar izan zuen, baina osasun zerbitzuek heriotza baieztatu besterik ezin izan zuten egin. Beste autoko gidaria zauritu egin zen eta Gasteizko Txagorritxu ospitalera eraman zuten. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta uneotan errepideen egoerari dagokionez, lasai dagoela esan dezakegu, baina hori bai, 2 ibilgailuren arteko istripua izan da astearte honetako lehen orduan nazional bat errepidean, 425 kilometroan Beasainen eta Irungo noranzkoan, eta trafiko arazo handiak eragin ditu. Trafiko zuzendaritzak jakinarazi duenez, istripua goizeko 7:20 inguruan gertatu da, eta bidea erabat itxi behar izan dute lehen minutuetan, ondorioz autopilaketak sortu dira inguruetan. Minutu batzuk geroago, trafiko zuzendaritzak baieztatu du errei bat egokitu ahal izan dutela, baina autoilarak mantendu egin dira tartetxo batez eta 8 kilometrorainokoak izatera iritsi dira. Istripua amaitu da dagoeneko, errepidea zabalik da, 9 pasata zabaldu dute eta autopilaketak esan bezala gutxituz doaz. Eguraldiaren informazioa Iker Ibarruzeak ekarriko digu. Astearte honetan eguraldi hotza, baina egonkorragoa izango dugu. Goizean Kantauriar isurialdean eta bereziki mendebaldean hodei dezenta gertuko da eta oraindik bertan euri pixka bat izango da, bereziki Bizkaiko kostaldean. Hala ere ez du ezer askorik botako eta orokorra mitzat leku askotan ateri egongo da. Eta gainera lurraldearen ekialdean eta bereziki Nafarroa hego ekialdean bertan ostarte zabalak nagusituko dira
Eta Gipuzko ekialdean, Nafarro iparparten eta iparralden aldiz, hodeiak eta ostarteak eta giro argia nagusituko da. Arratsaldean antzeko joerarekin jarraituko dugu, beti ere hodei gehiago agertuz lurraldearen mendebaldean, baina giro ateriarekin gauean hodeiak ugarituko dira, baina orokorran ez dute inolako ondoriorik ekarriko. Haizeak ipar ekialdetik joko du, bolada zakar batzuekin, bereziki Nafarro erdi eta hegoan, temperatura minimoek eta maksimoek beheraka jarraituko dute eta giro hotza izango da. Minimoak orokorren 0 eta 10 gradu bitartean errendituko dira, baina altu xamar dauden lekuetan eta lurraldearen ego isurialdean izotza ere izango da. Maksimoak aldiz, kantauriar isurialdean 9 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurialdean aldiz 5 eta 13 gradu bitartean, temperatura hotzenak edo altuetan basuenak bintzat, Araba eta Nafarro erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz, herriberan. Guzti hauekin geldituko gara. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte Pegi. Eta gurtuko ditugu nola ez bigarren kafeako kideak egunon. Egunon Pegi. Beno aste artenetarako Inigo nolako kontuak aipatuko dituzue. Batira denetarik zientziatik ariko gara, Izortze Santin gure kolaboratzailearekin luze eta lasai, baita Gema Sanginesekin, Valentziara joandako bilbotarrarekin, honek igerian antzearkaldi ikaragarria egin zuen, hainbat aldarrikapen politiko eta soziale tarteko, eta bera Valentzian bizi bada ere, bideo deiezarekin ariko gara lehenengo minutuetan. Ondoren, Iban Zalduarekin aritzeko tarteare izango dugu, ze hortxe gauri izango du irakurtaldi musikatua, ibilbedi taldearekin, ez atzo eta ez bihar, Victoria Eugenia klubean, Likteraktun letren jaialdiaren baitan, eta arekin tartetxoa egingo dugu, eta amaitzeko Goiurik ere reportajea prestatuta dauka, eta ez dakite nolabait bigarren mezu bezala du lertu barko nuken reportajearen izenburua, Pegi, ze jartzen duen gaizki tratatzen gaituzte, eta gustatzen zaigu. Baina lehenengo gauza bat zuzendu behar dizut, ez atzo eta ez bihar, non irakurri duzu? Ez du horrela izena emanaldi musikatuak? Non baitetik atera duzu, baina ez du horrela izena. Izena du? Bihar atzo gaur. Bihar atzo gaur bihar. Arrazoi. Dena batea. Bai, eta gero hitz egingo dizut, gaizki tratatzen gaituzte, eta gustatzen zaigu baitan, badaudelako leku batzuk, non jendeak ordaindu egiten duen, gaizki tratatuak izateko, zer iruditzen zaizu hau? Gaizki. Jendeak ordaindu egiten du, batzuk badira museoak, beste batzuk badira jatetxeak, beste dira tabernak, gero kontatuko dizuet, ze agian konbentzitu egingo zaituztet. Jendeak esaten du, Pegi, denetarik egon behar duen, nik ez dakit denetarik egon behar duen. Bai, nik ez dakit. Xoxoriak ematea guri eta ingo dugu otordu paregabe bat eta gelditzea besteak lehioaren bestaldean. Hala, eta oso ondo, guztia bakin ere gelditzen gara, eskerrik asko Goiuri eta Inigo. Eskerrik asko. Eta gure partetik besterik ez, bagoaz, ondo segi, un polita izan, aio! Naiz irratia.